Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Violentzia matxistaren biktimen atentziorako dei zerbitzuak 160 egin du gora jaso dituen deien kopuruan. Alarma egoera hasi zenetik 460ko igoera izan du online konsulta zerbitzuak. Nazkatuta gaude horrelako egoerekin. Nazkatuta gizonezkoen inposaketarekin emakumeekiko. Saio honetatik esan nahi dugu zifra hauek lotxatu egiten gaituztela, berdintasunetik oso urrun gaudela erakusten dutelako. Gure babesik handiena itxialdian inoiz baino gehiago indarkeria pairatu behar duzuen guztiei. Estatu Espainiarrean 19.000 dei jaso dituzte martxotik maiatzerako tartean. Guztion ardura da gizarte moduan horrelako egoerei aurre egitea eta biktimak laguntzea. Hemendik gogorarazi nahi dugu genero indarkeriaren biktima diren emakumeen arretarako Eusko Jaurlaritzak telefono zenbaki bat duela. 900 8 40 111. 900 8 40 111. Hori da, 900 eta 111. Chat zerbitzuak ere martxan jarri ditu Espainiako gobernuak, 6 916 136 zenbakian. WhatsApp aplikazioaren bitartez laguntza psikologikoa eskaintzeko. Ezin dugu esan gizarte garatu bat garela, edota gure joera politikoa ezkertiarra dela horrelako egoerak aurrera egiten duten bitartean. Beraz, hemendik gure gaitzespen osoa indarkeria matxistari. Ez zaude bakarrik. Kultura beste behin eta zoritxarrez zenbaki gorritan da berriz. Euskal Behatokiak 253 eragileren parte hartzearekin egin du azterketa eta horren arabera diru-sarrerak 141 jetzi dira. Hau da, ia 800 milioiko galera. Eustaten datuak erabiliz, mundu mailan izango duen eraginaren tamaina zein izango den kalkulatzeko proiektzioa osatu dute. Irabaziak ia 2 milioi eurokoak izan beharko lirateke, ia erdira jaitsi dira. Eta gobernua urduri jartzen hasi da. Zer? Baitzea! What? En serio, Jorge? Bai, baina ez kulturagatik. Bruselatik Zaldibargo desastrearen kudeaketa lotsagarria aztertuko dutelako. Eusko Jaurlaritzaren informeak kontutan hartu gabe. Ze gauza arraroa, ez da? Zesaten aizea, Europa ez dela fio lakuak egindako eta arriolak hain balorazio positiboa emandako kudeaketaz? Ez dizut sinisten. Gauzak primeran egin dituzte hasieratik ta. Aizu eta gai ez aldatuz, peio pozik egongo da, ez? Ez dakit, zeatik esatezu? Joe, 10.000 biztanletik berako herrietan ordutegien mugak ezabatzea erabaki duelako Espainiako gobernuak, eta lezoarrak onuradun. Eta gure saioko lezoarra peio da. Ai, egia da itxoin. Zen nahi dezu hain Asensio? Peio! Bai, peio ni naiz izena gastatuko jazu gizona. Zen nahi dezu hain pesau? Aizu, zemuz lezon ordutegi mugarik gabe? Hai ondo, San Juanea juten espazietzea apuntetaino eta geho buelta iten dut, batzutan txiringituan ere gehatzen eizio zertzea, eta horti baitxea buelta. Aizu, ze ondo, aprobetxatu, zuek aldu zuela. I tanto, zeikeo gainea... Bale, Etxarri, hilo musika. Guk saioan loturak egiten maisua den Asensio daukagu, baina irakurri dezuek Kasadok nola lotu duen COVID-a etarekin? Asensio? Gaurko tantua Kasadontzat, Bueno, tantua, tontua... Alarma egoeraren luzapena onartzearen prezioa, etako terroristak kartzelatik ateratzea dela adierazi du Kasadok. Gobernuak eskatutako luzapenari asteazken honetan ezezko botoa emango diola iragarri du Pepek. Orain ere aurreratu naute eskuinetik. Eta eskuinean jarraituz, Trumpek aitortu du malariaren aurkako medikamentua hartzen duela COVID-19 ez kusatzeko. Balio ez badu ez dit minik emango. Kazetariek galdetu diote ea doktorek hau egitea aholkatu zioten eta erantzun du. Ez zidaten gomendatu, baina esan zidaten egin ezala nahi nuena. Zer esango diozua? Amerikako Estatu Batuetako presidenteari. 10. eguna du Patxi Ruiz preso txantrearrak gose eta egarri greban. Amnistiaren aldeko eta errepresioaren aurkako mugimenduak salatu du, 3. egunez ez dela medikurik joan bizitan, eta Murcia biko 10. modulara mugitu dutela.
Bertan, 3 euskal preso daude. Eta Andaluzian minbizia duten gaixoak kimioterapia sesiorik gabe geratu dira, COVID-aren aurrean eman den kudeaketa txarraren eraginez. Tumoren zabalkuntza ekiditeko medikamendua jaso ez zutela salatu dute 13 elkartek, eta ondorioz larriki eragin die beraien gaixotasunean. Baina lasai, ekonomia garrantzitsuagoa dela pentsatzen jarraitu behar dugu. Aurpegikoa, maskarilla edo muturrean jarri beharreko oial hori, legez musukoa beharrezkotzat jodu Espainiako gobernuak 6 urtetik aurrerako pertsonengan. Neurria ostegun honetan sartuko da indarrean, alegia, bihar eta erabilera publikoko edozein espazio itxitan aplikatuko da. Beti ere, 2 metroko distantziari eutsi ezin bazaio. Eta gaurko efemerideak zer? Zuk edo nik. Ea ba, ez daukagu egun guztia, zuen zain, egoteko. Bien artean, Ados. 1960an Mossad, Israelgo zerbitzu sekretuak, Adolf Eichmann genozida nazia Israelera eraman zuen Argentinatik, bertan gizateriaren aurkako krimenengatik epaitzeko. 1973an fronte polisarioak borroka armatua hasi zuen. 1997an Michael Jacksonek bere 6. diskoa kaleratu zuen, Blood on the Dance Floor. Eta 2018an Nicolás Maduro Venezuelako presidente izendatu zuten bigarrenez. Eta azkena nik esango dut, 2019an Juego de Tronos telesaiaren azkena atala atera zen gaurko egunez, eta gogor kritikatu zuten. Zuei, ze iruditu zitzaizuen? Bidali zuen iritziak gure sare sozialetara, edo gure WhatsAppera, 688-5 zenbakien. Eta ez dugu aipatu gaur saioan zer izango dugun. Dona Pellaniz Nieto estresa eta antsietateari buruz, Nora Oteiza aurreko astean erantzunez ziren galderei erantzunez eta Txakurren lepoko elektrikoi buruz. Asteazkenero bezala, gastronomiaren tartea izango dugu Javi Riverorekin eta politikantuz Iker Laurobarekin. Etxarri, hartu arnasa motel, katiluak prest? Maiatzak 20 ditu gaur eta asteazkena da. Zuekin, Inigo Asensio, Kaixo, arratsaldeon eta ongitorri. Inigo Etxarri, Arratsaldeon, nere, Hernández. izamuz. Kaixo. Etxarri, gerotatoki gutxi uzten diguzu agurtzeko. Arrazoi. Bai? Edo denbora gehiago hartzen dugu. Nik uste denbora gehi hartzen dugula, ze berez uste leku berdinean doala egunero. Baliteke. Edo Seinale hona da hori. Oain txenatore? Uzkerra bota ez du arrate, zeizea. Dantzan ari naiz. Igual, orkesta zuzentzen bestela. Hori da. Bere. Bigarren kafea. Ezer baino lehen, ongi etorri Mani, bizirik zaudela! Mani! Iztirik eta babestuta gainera, Bai. Zer da? Bizitza Hori da, modernarako prest. maskara darama, ez da? Bai, egi guztia esan barret, gaur tarte batean kaleratera naiz, eta konturatu naiz, jende pila dagoela, gutaz pendiente, eta batek baino gehiago esan iraizu, maniri, zerbait jarri jozu. Nik ez da posible, hau, gertatzen ari izatea.
Bai, eta etxera iritsi naiz, eta jarri diot. Aha. Musukoare jarri dioz, esan dezue, derrigorrezkoa dela, eta manik esan du programaren zati izan Bueno, behar guk ez dugu esan, Bihartik Guk ez aurrera dugu. gainera, Eta guk ez dugu esan. Nik esan du. Zuk esan dezu Eusko- gainera. Nik esan dut. Bai. Nik esan dut. Esango nuke Espainiar estatutik datorrena, baina datorrela, ez da? Bai, hori da. Behintzat Eusko Jaurlaritzaren neurri bat da, hori. Hori bai. Nik Euskal estatu- Autonomia Erkidegoan hartuko den neurria izango da bihartik aurrera. Bueno, Baina bai. mundu guztiak. Mundu guztiak 6 urtetik aurrera. Osea, Mundu guztiak kirolariek ere bai. 2 metroko espazioa, bai. Kirolaita bermatu ez. jomar da horrela. Esaten dute garai batean futbol partidutan, markajea egoten zenean gertutik tabaku saia nabaritzen zaiera futbolari, garai batean, beste garai bateko futbolean, atsedenaldian erre egiten zuten eta kafea karajillo egin hartzen zuten. Ja, holako giroa. Orduan, igual, etzen garai hartan ez zaien ere gaizkietorreko pixkate. Ja. Baina, tira. Ba, mani, Wow, baino- esan behar. Ez hori, aklaratze arren, Hauko usaina, esan genuen, hauko usaina duen arentzat ere favore bat da. Bueno, besteentzako, ez? Beretzako baino. Bai, egia da, bere agian komplejoa du eta hori horregatik. Besteentzako. alitosia daukanarentzako, edo inguruan alitosoa duenantzako, primerakoa. Bai, nik bazpade musukoa jarri du gainera, ez ditu lertzen neurri hauek, ez bihartik aurrera. Bueno, bihar beharrezkoa bada, gaur ere hasi barko dugu erabiltzen, ez? Claro. Bihartik aurrera hasiko dira eramaten ez baduzu isunak jartzen. Hori da. Du oso herritar zintzoak garenez, nik maniri jarri dut, gainera, 2 metroko distantzia badaukagu, baina bazpade esan dut jarriko diot. Eta elosi kapela, ederra, granatea, oso polita. Mugitzen bada bisatuko dizugu. Erosi egin diozu? Elosi diot, bai. Elosi. Ez dauka txister txarrentzako kartelik prestatuko ez bat. Prestatu bat, mesedez. Maite ditut elosegiko txapelak. Bai. Esan gabe doa. Nik ere, ez ditut jartzen eta baditut, ze kontuak, Ara? Ez da un maniren. Bajarri, animatzen zaitut. Jarri behar dut, Ojo. Biziki maite ditut. Nik kriston gazta daka eta txapelak ez ezkit gustatzen. Arrate, ze duzu biziki maite? Bai, beitu. Biziki ondo dator momentu hau, kapelez gain, esan nahi dudalako beste zerbait maite dudala horrela fisikoki ikusten dena. Hala ere, zer esan baino lehen, entzun hau, honek esango dizuelako zer maite dudan gaur. Unos lo tienen largo, otros lo tienen corto, unos lo tienen más largo y otros lo tienen más corto. Unos lo tienen gordo, otros lo tienen flaco, unos lo tienen más gordo y otros lo tienen más flaco. Unos lo tienen blanco, otros lo tienen negro, unos lo tienen más blanco y otros lo tienen más negro. Unos lo tienen lindo, otros lo tienen feo, unos lo tienen más lindo y otros lo tienen más feo. Wow. Bueno, eharra, Zertaz ari naiz? Baina sexualitatearen atala astelenean izan. Zure kartela ikusi nahi genuelako, baina berandu. Zein. Ez dakit zein erakutsi nahi zen igun, abestitzarra, ados. Abestitzarra, bai. Hau egin dute Mexikali Unibertsitateko ikasle batzuek, abesti hau. Jarraian entzongo dugu bigarren zatia, baina lehenago. Asmatu duzu ezertaz ari nahi zen? Zein den nere maite duta? Nik oso garbi ez daukat. Egitan? Venga. Etxarri? Biboteak dira nire gaurko maite duta. El bigote. ¿Ya viste ahorita la lucha de bigotona? No, ¿no has visto a la Juana? ¡Ay, el bigote! Buah, nik tekila badaukat por ahí, Asensio, nik ez, gorde! Solo zela guazenako. Vale. Bueno, hori, bibotea, sudurpekoa, mustatxa, ez dakit berdin zait, baina gora biboteak asko gustatzen zaizkit, eta erakartzen haute, biboteek, zer esango dizuet, horrela bibote zainduek, bereziek, horrela, ikusten dituanen noiz behinka, pertsona batzuk horrela beraien biboteak kiribilduta eramaten dutenak,
biziki maite ditut. Eta bueno, depilatzea erabakitzen ez duenarena ere bai, gustatzen zait. Gustatzen zaizkit biboteak. Eta horrekin lotuta bi txikeria bat dakarkizuet. Mexikon, ekainaren batetik aurrera, hasiko dute normaltasun berria. Behintzat gure hiztegian hala deitzen da, ez? Eta horretarako hasi dituzte edo ezarri dituzte osasun protokolo batzuk. Horietako bat, langileek pitxiak, korbatak, bizarrak eta biboteak ekidin egin behar dituztela. Hori da, osasun neurri bat. Antza denez, virusaren eta bestelako mikroorganismoren gordailu izan daitezkelako biboteak, bizarrak, gorbatak, bitxiak eta bar. Pena. Ze bibote guztiak moztu egin beharko dira? Bueno, ez da gizan, egia esan, zekakan aste, orain biboteak arriskutsuak dira. Duela egun gutxi, munduko osasun erakundeak esan du, badiru diela espazio fisikoan erortzen diren txistu egita, ez dutela virusa bertan uzten, ze virusak ez dauka gaitasunik esparroietan bizitzeko eta degradatzen dela, orduan desinfekzioak alparrik izaten direla, eta Bai, adibide, izan daitezke biboteak kaltegarri Mexikon eta Euskal Herrian ez. Ez, gabiltzan edo daramagun martxak hori dio. Euskal Herrian bereziak gara, Nola? Euskal Herrian oso bereziak garela. Hala, ulertu dizut bibotistak, eta egin dit buruak, hola. Bibotistak? Bai. Gari batean karlistek bat zeuketen rollo bat. Karlisten rollo bigote luze hori ere? Bigoteat zearekin, patillekin. Gustatzen zaizu? Patillak ez. Patiak ez ezkit. Bueno, pentsatu dela bigote bat bururaino igotzen dena. Ja, ez, oiek ez. Neri bigote soilak egia esan. Grazia egin dit, esan dezunean normaltasun berria Mexikon, pentsatu dut, Mexikon lagun pila ditut eta badakite maitasunetik doala, baina Mexikon normaltasunik ez da inoiz egon, eta ez da egongo. Bueno, zure normaltasun kontzeptzioaren arabera. Bai, ez, nik uste eurek ere onartzen dutela Mexiko normalik ez dagoela. Bueno, lehengo egoerara itzuli nahi horretan edo horrelako zerbait horretzeko dugu. Mexiko gobedu inoiz normala ez badazte, grazia hortxe dauka, bere eromen eta kontraesan hoietan. Etxarri, hau da zure maite duta, baina... Bai. Hau da, nik dakat, talde honekin daukat maitasun gorrotu historia bat, ze honintzan guztiz maite minduta eta zutenean Only Revolutions diskoa, baina gero Biffy Clyroek eukiduen garapenarekin, batzutan bai, beste batzutan ez, eta atera dute single hau, eta zuten martxoan, eta orain atera dute beste bat, baina orain goatzei gustatu, eski ikusten, atera zuten bat martxoan, gustatu zitzedena pila bat, dala entzuten aigean hau, eta orain atera duten bate gustatu. Entzungo dugu bai. Ridiculed by charm, you were the light of my life, and now you're in the dark. I'm not your fault, but I am your problem. I'll tell you right now, I would have fucking died for you. You wouldn't know how to be a friend. You're ill prepared. End of your testimony. I want everything you want me. No time for ceremony now. Justo atea zuten, pandemia guztia hasi aurretik, egun batzu lehenago, gu Lierrekin Austrian ginean, Innsbrucken, eta dena polita zan, oendik, eta abestiak onak zian, eta geroztikan dena jonda pixkat. Txarri, oraindik ere gauzak politak dira, itzuliko dira gauza ederrak. Bai. Eta ari dira etortzen. Nere maite duta ez dut prestatu gaur, baina esango dut, maite duta borobildu zaidala. Ze esan behar nun asko guztuago ditut, elosegi txapela hoiek, eta nire idatzi dit orain WhatsApp esan ez asko gustatu zaiola mani horrela. Orduan, nire maite dut txapelei eta amatxori. Osan da borobildua. Eta esango diogu maite dut ere bai, maite zaitugu donari ez? Dona! Arratxaldeon! Dona! Maite zaitugu! Ez que abesti hori, ze hona. Abesti hori, oindikan ez deguna jarri, saioan, ez?
Jartzeko jarri modukoa genuen? da. Ez. Hombre, claro, zatik ez. Euskal kulturaren parte da. Ados. Ba, jarriko dugu egun batean. Folklorea da. Ados. Ui, Akizue, nola da, abesti bat, Zeitz, korapilatua Euskal kulturan folklorea aipatzea, folklorea eta kultura... Pentsa. Eta etxarrik gainera. Tanik. Ba hori. Hortxe usten dut. Zemuz dona. Beste baterako utziko degula hori da. Hori, Galeanok esatezun, ez? Oso gaizki zegoela kulturari folklore deitzea mundu indigenaren defensan esaterako. Gore indigenak gara, eta etxarri, honen batean defenditu beharko duzu zure baieztapen. A ber, nik ez dut esan nungo folkloreko abestia dan. Esan dut... bai, esan dut. Euskal Pardon, ez dut esan. Agur. Agur, bai, dona kaixo, zemuz, orain bai. Ai, bueno. Donarekin esango zenukete barrura begira ibiltzen garela, bai, ez? Nola baita esateko, bai, ez da? Batez ere. Ondik aurreko asteko zerrenda hori. Punteak eta nola hartzen ditugun oso ondo. Bueno, gaur barrura begira, jarriko gara estresa eta antsietatea aztertzen, edo ikasten, edo esango digu nola donak. Erreparatuko diogu bintzat, estresari eta antsietateari. Eta ez zer baino lehen, jarriko dugu The Shining pelikulako estena bat. Nik uste gorputza sentitzen az da. Sentitzeko pixka bat, hori da. Ondo, etxarren abestia bukatu hola plaz, eta ja badaukagu The Shining. Claro. Ea ze irudi datozkizuen burura. Come out, wherever you are. The Shining. Filmaren zatitxe bat ari garen zuten. Ate joka komunean sartuta ies egin nahian dabilen. Zeize. Little pigs, let me come in. Let me come in. Utzi da zu sartzen, esango dugu eskuan aizkora bat duela. Nola da Jack Nicholsonek gorpuzten duen pertsonaia? Blow your house in. Jack Torrance da? Jack, bai. Jack Torrance. Bai, Torrance. Bueno, entzun edu! Ateari gero eta gutxiago geratzen zaio, aizkorak atea txikitu du dagoeneko, eta Jack sartzear da. Burua sartuko du lehenago, hain ezaguna den frame hori. Jode, mai. Bueno. Ikusi ez dute, hau grabatu aurreko momentuan zer gertatu zen? Grabatuta dago. Ez? YouTubeen, bueno, ez dakit nun da hon, baina... Bueno, ez galdu gorputzak. Oida. Ez galdu. Bueno, zer da? Nola gelditzen zaizuen zuei gorputza eta entzunleei, baina ni hau ikusterakoan, ez dakit beste pertsona bat sartzen da nire barruan, edo ematen du nire odolak irabiatzen, nire odola irabiatzen azten dela. Nik esan ganuke hotza. Hotza. Ze ona. Venga, ber gehiago, sentsazio gehiago? Dona, zure tartea beti asumitzen detola, tarte goxo xamarra bezala, barrura begira, eta errepente izan da, wow! Hori da. Hotza, eta ansiedade puntu bat, ez, ikusten ez. Gainera, nik uste... Tentsioa, gogortasuna,
Zure... Eren bestalean dagoen neskak bere buruan plana garbi dauka, ez? Laban badauka eta bere burua defenditzeko intentzio dauka, baina gero ez du gehiegi asmatzen, ez? Hor blokeo puntu batean geratzen da, eta ikuslea ere, ez? Gugeatzen, ni bintzat, gatu nahi zola pixka de, arre so ez dakitu lo ondo. Bai, niri de hecho, gertatzen zait, pelikula hauen aurrean IES-era jotzen dudala zuzenean, ezin ditut ikusi, edo ez diotuzten ere buruari horrelakoak ikusten, ez? Hala agur, eta joaten naiz. Bai, nik ere egia da. Badut joera hori. Arrazoi. Zerbait, badakizunean zerbait gertatuko dela, eta esatezu, ezin dut, bai, egia da. Tapatzen dituzu begiak, edo... Hori da, zertarako, ez, bizi hau. Zen ez da. Bai da. Zuk Asensio esaten zenun moduan, beldurrezko pelikulatzat dakagun The Shining pelikula hau, honek, sortzen digu ere bai, nolabaiteko antxietatea, blokeoa eta estresa sartu genezake blokeo horretan ere bai. Izan ere, antxietatea eta estresa beldurraren parte direlako. Aurrekoan hitz egin genuen bezala lau emozio basikoak kontuan hartzen baldin baditugu, antxietatea eta estresa hor barruan dijoazte. Izan ere, beldurra sentitzen dugu arriskutsua den egoera baten aurrean. Eta berez, arriskutsua ez da ezer. Berez, naturan esango genuke arriskutsua ez dela ezer, eta dena izan daitekela. Orduan, arriskutsua norberantzako izango da, guk baloratzen dugunean, hau da, nik baloratzen baldin badet, X egoeren aurrean ez ditu dela baliabide edo rekurtso nahikoak horri aurre egiteko, hori izango da niretzat arriskutsua dena. Eta horrela gertatzen da, kasu bakoitzean, ez? Pertsona bakoitzaren arabera. Segurtasun falta batek edo eragiten digu? Hori da, ez ziurtasuna sentitzen dugunean, estresa pizten da, orain azalduko duena, eta antxietatea etor daiteke ere bai. Baina beti dago hori beldurraren parte moduan. Eta hala ere, beti ikusten ditugu, zuk esan duzun bezala, ez ditugu sentitu nahi, edo beti ies egiten dugu, edo da zerbait negatiboa bezala, ez? Ez ditugu bizi nahi ez dugun zerbait bezala. Bai, bueno, hori gertatzen zaigu orokorrean beldurra, tristura eta morruaren ez denei eta bakoitzak bere erara, noski, baino emozio horiek, emozio negatiboak, emozio desatseginak horrela katalogatzen ditugun emozioak dira eta bueno, pues beti gustoko ez dugunaz, pues ies egiten dugu, ez? Baino bai, justo beldurraren erreakzio biologikoa, bueno, biditu bat da iesa edo defenditzea, ez? Eta gertatzen zaigu, eta azalduko dut pixkat estresa zer dan, beldurra sentitzen dugunean, hau da, arriskutsua den egoera baten aurrean sentitzen garenean, ze gertatzen da gure gorputzean estresa piztu egiten dela. Bai? Estresa da mekanismo biologiko bat duguna egoera hortatik aurre egiteko, edo egoera hortatik ateratzeko, egoera horri aurre egiteko. Hau da, nik baloratzen dut ez ditu dela errekurtso nahikoak horri aurre egiteko, orduan estresa piztu egiten zait, bai, kortisola hormona piztu egiten da nolabait, edo bere nivelak handitu egiten dira, ni mugiarazteko, ni mugitzeko eta baliabideak eta errekurtsoak bilatzeko egoera horri aurre egiteko. Hori da estresa. Izan gaitezke estresaren adiktoak? Existitzen da hori? Existitzen da adrenalina horren adiktoak edo izen bat dakate gainera, aizepena, ez dut bilatu. Lagundu donari, entzule batek akaso jakingo duet. Hori da. Baite balin badaki, zortzi lau telefonoan, barkatu, lapsus txiki bat, estresa falta. Lentxarreran. Estres gaizki esan dugu. Eta enteatu Asensio? Hori zen errata. Hori zen errata? Zortzi, zazpibi, 5, 4, 8, 4, da bigarren kafeako zenbakia. Norbaitek baldin badaki nola izena duen pertsona batek, ez dakit, adrenalinari dona. Bai, ez dakit hortik handi joan, baina eske bi termino daude hor, edo ez dakit etxarri nondikan zindoa zen, baina bai dago kirolari, orain kirola estremoaren, edo kirola, edo bizipen estremoen, bizipen, bai hori da, etorri dela,
badago jendean bilatzen du beti estremora jutea, ez? Eta beti sentsazio hori, bai estres edo adrenalina edo horren puntua. Eta hor ere badago nolabait hitz egin da adikzio hortaz, ez? Eta gero, hitz egiten hasi da bai psikologia inguruan estres ona, estres txarra, estresa eta disestresa, ez dakit noiz bat entzun dezuen. Eta azkenean, estresa, nola da, gure gorputzak dakan mekanismo biologiko eta eskerrak dakagun estresa, bestela ezingo genion gauzei aurre egin, eta segurazki hilda egongo ginean, ez? Arriskutsua den egoera bizitzen ari naiz, eta ez banaiz mugitzen, beti esera edo defendatzera juten baldin naiz edo blokeatzen baldin naiz, azkenean ez dute zer egingo. Orduan, estresari esker bai egiten diogula aurre. Ze gertatzen da, estres hori edo estres maila hori oso altua baldin bada, gertatu daitekena blokeo bat gertatzea nere garun kognitiboaren artean eta nere garun bizteralagoaren artean, ez? Nola baiteko informazio pilo badakat, ezin dut honekin, ezin dut hau kudeatu, eta zer gertatzen da gure gorputza blokeatu egiten dela. Orduan, estresak generatu duen energi guzti hori, ze azkenean kontuan izan behar dugu emozioak energia direla, nik ez baldin badet energia hori kanalizatzen, hau da, kanporaka ateratzen, gertatzen da metatuta gelditzen dela nire gorputzean. Eta zirkuito bat sortzen da, ez ezin dut atera, otordon ganago blokeatuta, baino energiz beteta. Eta zer da hori? Antxetatea. Horregatik, antxetatea sentitzen dugunean, edo jaten dugu, edo negarra egiten dugu, nolabait, saiatzen gera hori kanalizatzen. Bai, inkonstienteki, antxetatea dut, dakat energia pilo bat ni mobilizatzeko, baino blokeatuta nago eta ezin dut ezer egin. Orduan, eta hori, uste duztu txinesmena da pixka bat ez daukala, egoerak ez daukala konponbiderik, ez? Edo horrelako... Bai, hau etor daiteke nire arbasoek horrelak kudeatzen zutelako eta nik hori genetikan dakat eta horrekin nijoa. Edo gertatu daiteke ni txikitan ikasi dudalako hori egiten. Eta ja, heldua naiz, beste gauzak egin nahi ditut, beste irtenbide batzuk bilatu nahi ditut, baina ez dakit, edo nire ez konstienteak ez daki nola. Orduan, irakatsi bar diogu, konstientetik ez konstientera lan bat egiten, beste baliabide eta tresna bilak barneratzen, antxetate hori, nolabait, edo estres hori kanalizatzeko eta antxetatea maila jeisteko edo murrizteko edo dena delakoa. Bueno, donak baditu jarraitzaile propio eta fin-fina gure entzulen artean, eta nekanek idatzi dugu kaixo. Pontius sindromea. Eta Pontius sindrome hori dago lotuta adrenalinarekin, Leno Etxarrik esaten zuen horrekin. Naiz eta badirudi gehiago beldurra edo intensitate handiko gauzekin lotuta dagoela, baina hor jendean nolabait adrenalinara edo lotzen omen da. Eta mendik ere esaten dut, dopamina estresarekin askatzen da, eta horrek ere adizioa sor dezake, nora oteizak idatzi dugu, segituan izango dugu gurekin, ja prest dago entzuten, eta, pixkat itzulita arira dona, ari zinen sinismenekin, eta pixkat gauzak nola begiratzen ditugun, ez? Nola mundua ikusten dugun sinismen horien arabera, eta baita nola egoera horiek etiketatzen ditugun, ez? Batera do bestera bizitzeko hor badagoela nola kudeatua edo nola interpretatua, ez? Bai, ala da. Azkenean pertsona bakoitza da liburu bat, eta liburu hori idazten duena ere bai, ez? Eta bakoitza daka, nik beti esaten dut, sinismenen arabera mugitzen gara, hau da, guk bizitza nola ikusten dugun arabera, mugitzen gara, azkenean sinismenak hori dira, betaurreko batzuk, eta bakoitzak berea ditu, eta orduan, niri asko gustatzen zait, Kelly McGonigan psikologoak azaltzen duena, berak daka, YouTubeen edo TED Talken, hitzaldietan ikusi daitezken estresa gure lagun nola bihurtu, berak esaten du azkenean, hor dagoela kontua, nik nola ikusten dut estresa, zein etiketa jartzen diot, eta orain arte estresa ikusi dugu gaixotzen gaituen etxaia bezala, eta berak esaten du horri buelta eman behar diogula, izan ere estresa delako mugiarazten gaituna, ez? Aurretik azaldu dudan moduan, estres gabe hilda egongo ginean, beraz, estresa beharrezkoa dugu. Interesgarria da esaten duena, McGoniganek nola zuk sinisten baldin baduzu estresak
eragin diezazukela eriotzera eraman zaitzaken gaixotasun bat, ala izango dela. Aldiz, zuk nolabait zure estresa onartzen baldin badezu edo nolabait kudeatzen baldin badakizu eta esaten baldin badezu, ez, estresak ez dit ezer eragingo neri. Ez dela gertatuko, ez? Gutxi gara era pixkatzuk esaten zenuena gure sinismenen arabera. Hori da, eta horregatik sortu zen, edo nire ustez hori da psikologia munduan eraman dena, estres txarra eta estres ona etiketatzearena, ez? Ze badago estres maila bat, psikologiak esaten duna, hori ona dela, baina eske ona edo txarra berez ez da ezer. Pertsonaren arabera, momentuaren arabera, ostras, estres puntu honek laguntzen dit, eta hortaz konstiente naiz, mugiarazteko, gauzak egiteko, superatzeko, gainditzeko, baina estres maila hau, edo maila honek momentu honetan ez dit laguntzen, blokeatu egiten naiz, ansietatea dut, ez? Orduan, pertsonaren arabera bat edo beste, eta hori noski beti dagoz lotuta, nik nola baloratzen ditun dan gauzekin, ez? Ze etiketa jartzen diot, eta ze egoren aurrean nik esaten dut, nik hau ezin dut aukudetu. Ze gertatzen da, hor ia eunean agintzen duenak, edo mugiarazten gaituenak beti ez konstientea dela. Eta horretara iristea ez da hain erresa, ez? Edo batzutan nik nahi dut, baino ez dakit nola, eta hori da sentitzen duguna. Eta hori da askotan nire gana etortzen den jendea esaten didala, eske ni bai nahi dut, baina ez dakit nola. Bueno, pues desikaste prozesu bat da eta berrikasteko, ez? Hala ere, kontzientzia hori lantzen hasteko pausotxo txiki bat izan daiteke, besterik gabe, zuk ikustea estresaren aurrean nola erreakzionatzen duzun. Normalean, beak aipatzen du ez, izerdia edo bihotz taupadak edo dena delako, eta zuk ikusten baldin badezu hori gertatzen zaizula, eta esaten badezu, normala da denoi gertatzen zaigu, ez? Orduan nolabait lasaitu egingo zara. Aldiz, norbaitek esaten badizu, venga, eta ez daizu onartzen, gehiagora joango da, eta ez da onartuko, eta ez da kontrolatuko hori, ez? Bai, eta batez ere, ez badiogu ematen gure buruari baimen hori. Ze niri norbait etortzen bazai, venga dona guazen hau bestetan, ez ditxoin, nik dut nire ritmoa, nik hau horrela ez den nahi egin, eta adostasun batera iristen gea, hor, agian nire estres maila, edo nire nire estres maila ez da iritsiko antxietate mailara, ez? Edo estresak lagunduko dit mugiarazten, baina ez naiz blokeatuko berarekin. Orduan hor, beti konturatu behar gea, bai, kanpokoarekin erreakzionatzen dugu eta eragina daka guregan, 100%, osea hori hala da. Baina guk nola kudeatzen dugu hori daka potere gehiena. Estresaren inguruan, ari gara Dona Pellaniz nietorekin, estresa, antsietatea, guk nola kudeatzen dugun, garbi geratu zaigu Donarekin askotan hori, ona eta txarra, bai emozioekin, bai estresekin, ez dela egin beharreko tipifikazio bat, hori behintzat pixkanaka ikasten ari gara zurekin, Dona, baina esan barra daukagu, entzuleren batek gai honen inguruan zalantzarik balin badauka, galdetu nahiko balu, lasai galdetu, 688-722-444 telefonoan WhatsApp bitartez, pare batek idatzi dute, Pontio sindromea zela esateko, beraz, adi dauzkagu, laguntzeko gehiago galdetzeko baino, baino galdetu nahi badute, galdetu lasai, Donari, eta bueno, bazuk gustora erantzungo diezula, ez da, Dona? Hala da, bai, nire gustora handiz. Gero gertatzen da, estres edo antxietatea gaur egun ere gaixotasun edo sindrome bezala, trastorno bezala ere bai tratatu egin direla. Eta egia da, hori existitzen dela ere bai, eta antxietate sindromea edo antxietate trastorno hori izan daitekela izatea nolabait biziraupen sentsazio oso exageratu bat. Bai, demora guztian arriskoan nago, eta ez naiz bizitzen, baizik eta bizirauten nago. Orduan, horrela bizitzen baldin bagea, demora guztian, nik beti esaten eta antxietatea mantentzen dugula diafragma eta birika alde guztian, ez? Hor kontraitzen dugu energia guztia, orduan, demora guztian ez gaude arnasa hartzen, baizik eta gaude arnasa kontenitzen, ez? Eta, horrek ere bai badu eragina handia gorputzean, eta, azkenean emozioak edo bizipen emozionalak gorputz fisikoarekin lotura handia dute, eta, hor, konstiente izan behar gera, eta nik nahi nuen transmititu estresa badugula egoera guztien aurrean,
eta estresak laguntzen digula, baina kontuz ibili bar gehala ere bai, ez da ezer txarra, baina adi egon bar gera zer nolako antsietate edo estres mailak ditugun, ez? Edo zer nolako bizitzari garen eramaten. Azkenean, jartzea atentzioa nik nola bizitzen ditudan egoerak eta nola bizitzen dut emozio horiek. Dona, zelotura dago estresaren eta oxitozinaren artean. Hala ere hori ez da normalean behintzat ez dugu ezagutzen zoriontasunaren hormona bezala? Hala da. Bai, estresaren hormona izango zen kortisola, dela beldurraren hormona. Eta kortisolaren antidotoa oxitozina da. Orduan, kortisolaren maila altua dugunean gorputzean, hori katalogatzen dugu estresa bezala. Esaten dugu, estresa dut. Orduan, zerk laguntzen dit neri estres maila hori jeisten? Nola kortisola hormona baden, sartzen denean oxitozina hormona, kortisolaren maila jeisten egiten da, eta pozaren edo zoriontasunaren hormona hori, hori etiketa bezala horrela aipatzen dut, baina, horrela esaten delako. Eta azkenean, kuriosoa da, ze oxitozina lortzen dugu ere bai, edo gure gorputzak sortzen du gizartean gaudenean, hau da, jendearekin gaudenean, laguntzen gaudenean, laguntza jasotzen dugunean, maitatuak sentitzen garenean, edo maitasuna ematen dugunean, oxitozina maila igo egiten da. Eta McGoniganek esaten duen bezala, estresak sozialak egiten gaitu. Orduan, ni estresatuta nagonean, eta sentitzen dudanean nire estres maila altua dudala, juten baldin naiz jendearekin laguntzea, maitasuna jasotzea, maitasuna ematea, elkartruke hori sortzea, estresa lantzen ari naiz, oxitozina produzitzen ari naizelako, eta kortisola maila jeisten ari naizelako. Eta hau adibidez, medikuaren era joaten garenean, zergatik ez digute galdetzen zoriontsu zara, zure bizi martxan, ez dakit, zer nolako harremanak dituzu, laguntzen diezu besteei, horiek guztiak ez pistak dira. Pastilla ematen digute lehenago. Bai, ni ez naiz ez medikuntza ikasi, eta oso galdera ora, mediku batek erantzuten baldin badigu, eskertuko dugu ere bai, behintzat nik eskertuko nuke. Azkenean teknikak dira, eta behaiek juten dira alde batetik, eta medikuntza mota asko ere daude, baina orokorrean Osakidetzako badaude medikuak, eta batzuk galdetuko dute pentsatzen dut, baina orokorrean nik uste ez dugula baloratzen, baina ez bakarrik medikuntzak, lagunen artean ere gertatzen da, juten garela pote bat hartzea, edo mendibuelta bat egitea, edo afari bat egitea, eta askotan ez da galdetzen. Zemu zaude? Eta bitu galdera sinplea dela, ez? Edo galdera horren aurrean ere, zer nolako erantzunak ematen eta jasotzen ditugu? Ondo hori ere oso... Ondo, zer da ondo? Bai. Eta niko esango nuke, galdetzen degula oso konbentzio sozialetik, ez? Badirudi, oso protokolaria. Jazta, punto, guazen zerrezat hartzera. Eta hor benetan, sakonduko bagenu, ez? Bado beste sara bat broma giroti, ondo edo nahi dezu benetan kontatzea. Eta nik uste broma hortan gauzazko. Neri asko gustatzen zait hori. Claro. Eta egia da, momentu batzutan, ondo esatea, eske primeran dagola, ez? Zemuz ondo, eske kontatzen badizut orain, nire movida guztia, igual ez da momentua. Ordan, zemuz, ondo, gustora, vale, edo, pixkat larri nabil, edo, baina hor gelditzen da. Eta nik uste hori ere bai, jakin bar degula interpretatzen, ez? Porque, claro, bestela, momentu batzutan, aurkitzen zea, zein esatezu, ostras, honek harrapatu nau. Kontuan izateko, ez dela, guazen ondoak kentzea gure bizitzatik, baizik eta guazen nahi badin badegu sakondutzeko aukera, nahi dunak izan, izatea, eta ez duna nahi, ere hori existitzen dela jakitea. Ze azkar pasatzen den denbora, ez da? Ja, isten joan behar gara. Emango dizkiguzu erraminta batzuk estresari eta antxietateari aurre egiteko, edo, behintzat eramaten jakiteko? Hau beti bezala ez dago rezetarik, eta hau ez da existitzen
pues hori, medikuntzak batzutan rezetak ematen ditu, psikologian ez daude rezetak, bueno, behintzat, nik ez ditut ezagutzen, eta baina bai, kontuan izateko, pues, hainbat gauza daude, ez? Eta pues, batetik esan deguna, ez? Estres edo antxietate maila sentitzen hasten naizenean, gelditu, arnasa hartu, beti, edozein egoeren aurrean, arnasa hartu, porque kontenitzen gaude denbora guztian, eta estresak eta horrelako emozioek sortzen diguten reakzioa askotan da hori da, kontentzioa. Ostras, aguantatu egin behar dut, ez? Eta hor, konstienteki arnasa hartzen dugunean, ja ari gara gure fisikoa moldatzen, eta esan dugun bezala, harreman zuzena dagoenez, emozioen eta fisikoen artean, fisikotik hasten baldin magea emozioak ere moldatzen dira, ez? Eta gero kontzientzia pixka bat jarri. Esan dugu, arriskutsuak diren egoeren aurrean sortzen dela estres puntu hori, orduan, zer da arriskutsuan eretzat egoera honetan, ez? Ze ari naiz baloratzen arriskutsu moduan, edo zer ari naiz baloratzen nik ez ditudala rekurtso nahikoak horri aurre egiteko. Orduan, olako galderak izatea buruan oso lagungarriak dira. Agian pixkat sakona da, baina bueno, gutxinaka ere aipatzea, niri asko laguntzen dit, eta oso fan naiz, horrelako ariketak egin behar ditu danean, edo kontzientzia maila landu nahi dudanean, frigorifikoan jartzen ditut horrelako galderak, edo horrelako esaldiak gogoratzeko, ez? Frigorifiko asko irekitzen dugun. Gero beste aldetik ere, esan dugu, jendearen gana hurbildu. Barkatu ez detentzun? Ez esaten, hori ere batzutan egiten dugula estresarekin frigorifikoa, asko ireki, baino, broma. Bai, totalmente. Hala da, bai. Gero ere, esan dugu, hori, jendearen gana hurbildu, estresatuta nago, orduan, kortisola da estresaren hormona, guazen oxitozina sartzea, oxitozin onuragarri bat, ez? Pues jendearekin, elkartruke sanoak izaten, pues horrek laguntzen digu. Beste aldere bai, lo ez degunean egiten, behar dugun bezala, pues ere bai, estres maila, pues hori kudeatzeko zailtasunak ditugu, elikadura zaindu. Hain debekatuta dauden besarkada horiek ere zenbat estres kentzen duten, ez? Besarkada batek, niri bintzat estresa kontrolatzen laguntzen dipilo bat. Bai, guztiz, nire uste, bai, terapeutika. Ariketa fisikoa ere bai, ez egiten zuten diazuen? Bai. Batean, baina, ari ginen esaten dona besarkadak ere, hori laguntzen digutela kontrolatzen estres hori. Hori da, elkartruke horretan, ez? Pertsona arteko elkartrukean, pues, besarkadak laguntzen badigute, pues, eske guazen jasotzea, ematea, orain ematen du ez digutela uzten, baina, bueno, gure erratutxoak ere bilatu ditazkegu besarkadak emateko, bueno, era asko daude, eta ariketa fisikoa, ere bai, azkenean kortisola ere bai da hormona bat, gelditzen dela gorputzean, ez baldiogo buelta ematen, 6 orduz, 6-8 orduz, orduan, egoera estresante baten aurrean, naiz eta egoera hori, jani ez nagoenean bizitzen, hor mantenduta baldin badut, hormona hori, ostras, azkenean egongo naiz estresa mantentzen, ez? Orduan, ariketa fisikoarekin egiten duguna ere bai kortisol hori jeitsi. Orduan, oso interesgarria da. Oso interesgarria. Zure tartea, bai. Bueno, eta, esan behar dugu ere bai, hori, lotura biztan ez, bueno, nahikoa dela, horra, serretu bergat egin behar dugula fuerte, estresa eta guretzat negatiboki katalogatu ditugun emozioak kasu honetan, onartu behar ditugula ere bai, ez? Eta ez garela bat edo besteaz sentitzearengatik damutu behar. Hori da, eta hori sentitzen baldin badugu, hori da gure egia momentuan, orduan, saiatu ez kentzen, ez dugu ezer kendu behar, saiatu behar gera hori horrekin bizitzen alik eta hoberen guretzako, eta besteek esaten badigut ere bai, ez hau horrela egin behar da, pues horrela egin dezatela behaiek, laguntza eskatu dezakegu noski, baina guazen ikustea zerk funtzionatzen gaitun guri, ez, bakoitzari. Oso ondo, dona a berre, nola ahoskatuko dudan, no, je ne regrette rien, abestiarekin agurtuko zaitugu, datorren astera arte, eta besarkada potolo bat. Zuentzako ere, aio. Aio. Balayé pour toujours
repars à zéro. Non, rien de rien. Bueno, ez dakizue, segituan izango dugu Nora Oteiza gurekin, guauko txakurrezitzailea, eta txakurren inguruan ariko gara berriro. Baina, zelorako moskioa daukan gure peiok, bialtzen nahi zait audioak, baina, benetan, aserre dago, Moztu diogulako leheno telefonoz. Entzune? Aizute izan dadila, azkeneko aldia kolgatzen diazutena telefonoa, Ni hemen gauza kontatzen, zeuste zute, zurtako akatela, lez gora eta lez obera, baina zeuste hau. Bueno. Dona lagundu. Ai, ama, Juan da, Dona. Nora lagundu. Nora lagundu, hori da. Dabil papeleo pila batekin. Bai, itxoin, a ber, peio. Azuk kolgatu indiozu. Gaboria, kezitzeko hartu telefonua tarte bat besteik ez da izango takeo gainea, holako tratu eman, unosuen papele hortien nahola, eta za kontabilidadia, eta gainea telefono horren etxen barbali maet, baina hartuta kolgatzeko gainea, baina, zuek ez dakazuten lotxaik, Ufa, nola dagon, peio. Behar du kontaktua. Dona, sartu berri. Ez estresa. Dona sartu berri. Errezetatu. Berari zuzendutako zerbait, terapia bat edo. Lagunduko lioken, edo akaso gure arazoak txakurrekin konpontzeko bideori hartu behar, ez dakit. O akaso peiok paseo bat behar du eta ja. Edo hori da, edo hon egingo dio txakur bat eukitzeak, eta ez dakit, edo pertsonekin harremantze azgain, txakur bat ere eukitzea, edo gehiago estresatuko du txakurra ez da. Bai, ustedez baiet, hobeto beha lasaitu, eta gero txakurra hartu nahi baldin badu paseotxo bat emateko. Bardeguna da guk bera ez estresatu, nik uste. Hoi da. Kriston lanak ematen, eta... Hoi da. Deituko diot peio, ozen... Deitu jozu, gehoz. Urrengo batian deitu jozu! Nire ditu berriz, Zer esan du? Urrengoan deitzeko arrita la pollera esan du. A ver, bueno. Zentra gaitezen peio, hemen gure barkamena, ez dizugu berriz ere aurrakorik egingo, eta saiatuko gara estres maila geisten. Neri ere deitu dit, lehen. Lantaldearen onura bermatu beharra daukagu. Bueno, agurtu dugu, hain zuzen ere, txakurrei tarte egin bar diogulako, eta ezertan hasi aurretik Nora, joan den astean geratu ziren hainbat galdera, airean, denboraz justu genbiltzala, eta gaur ezertan aurretik, oiei erantzuna ematen saiatuko gara. Entzule, galdera gehiago badituzte, bota lasai, gure WhatsAppetik edo streamingetik, eta gaur denbora emango espaligu, urrengoan erantzungo genituzke hemendik, galdetu dute, Dona eta Noraren ekarpenak lotuz, nola eragin dute gure estresak eta antsitatea gure txakurrengan. Bueno, hori, neurri batean erantzun dut. Nengo relajatzeko bera eta gerokoak. Baina joan den astean Nora geratu zen hor, zer egin txakur bat izatean, aur bat elkarbizitzan sartzeko garaian. Alegia, ume txiki bat, iristen danean, txakur bat etxean dagoeneko badagoen egoera batera, uste tortik zijoala. Bai, ni pentsatola hola ulertu nun, bai. Eta, lehenengo gauza, inbarko genukena da ikusi, txakurren eta familiaren alteko elkarbizitza, ondo dijoan edo arazorik ez dagoen elkarbizitza hortan, eta baldin balego lehenengo landu barko liateke arazo horiek beraien artean, bai, konpontzeko, ume baten etorrera ja nahiko estresantea da, orduan, gainera, arazoak baldin baditugu, estresa gehiago igotzen da. Hori alde batetik, eta dena ondo baldin badijoa, nik gomendatuko nieke normaltasun asko izatea. Hau da, ume bat datorrean, normalean ingurunean aldekateak egoten dira, bai, umearentzako gela prestatzen dugu, gauza berriak etortzen dira etxera, karroa, jende gehiago etortzen da askotan ere bisita, nabartzen guz gauden ikustea, eta txakurra guzti hortan integratuta egoten jarraitzea, bai? Ez desplazatzea txakurra egoera berri hoien artean, ze horrela berak ere aldaketa horiek normaltasunez bizitzen ditu. Emakumearen gorputzaren eraldaketa naturalki bizitzen duen bezala, eta hor ja aldaketa bat ikusten duen bezala, ez? Fisionomikoki eta fisiologikoki aldaketak daude, usaia ezberdina da, gu ere ezberdin gaude, eta naturan dena nola paulatinoki ematen dan, hori bera modu natural batean integra dezake, etxean gertatzen diren aldaketak ere modu natural batean integratzeko.
Hoi interesgarria da. Eta gero, umea iristen denean, ospitalean izaten baldin badute umea, eta etxera iristen geanean, txakurrak kuriositatea handia izaten dute. Usai berri bada, soinu raroak egiten dituzte umeak, eta askotan egiten deguna da txakurrari ez utzi umearen gana iristen. Bai, eta orduan frustratzen dira askotan txakurrak. Eta horrezan, txakurra desparasitatuta baldin badago, bakunatuta baldin badago, ez dagoela inongo arazorik. Bai, orduan, umearekin iritsi, txakurrari erakutsi, utzi usaitzen, bai, eta utzi txakurrari umearekin normal erlazionatzen. Ez dakit, zehaskatxoan jarri behar baldin badego, eta txakurrak zehaskatxoan, edo umearen gela nahi baldin badu egon umearekin, edo zehaskatxoaren ondoan, utzi egoten txakurrari berarekin. Bai, azkenean, normaltasun bat eman, ez da, txakurra ondo baldin badago, bai, ez dago inongo arazorik. Bai, integrazio hori gertatzeko, ondo eramaten dute. Zertzelada nagusiak aipatu ditugu, inorko erortan baldin badago, noski, guauko norotizarekin harremanetan jarraiteke, eta kaso, gomendioak beste sakontasun batean, eta beste modu baterare, landuko genituzte, baina, irratian, denborak ere, badu bere... Baina ondo erantzun da, Ondo, bai. Bale, eskerrik asko. Zerekin, bilabeteko, umea txakurra da. Zerekin, bilabeteko txakurkume batek etxean pixa ez egiteko. Bale, honekin hasiko naiz esaten, txakurrak ugaztunak direla, bai, hau oso evidentea da, eta amaren xabelaren barruan ematen den garapen guztia, dala prestakuntza, amaren xabeletik kanpo bizitzeko momenturako, bai? Baina, amaren xabeletik kanpo, gero beste garapen batzuk ematen dira, bai fisiologikoak, bai fisikoak, eta bai mentalak edo emozionalak, bai? Orduan, pasatzen dana da, ume txikitan bezala, ez diela ematen oraindikan konexio neuronalak esfinterrak kontrolatzeko. Bai, orduan, beraiek fisikoki ezin dute pixa eta kaka ez egin gogoa ematen dietenean, atera egiten zaie. Bai, orduan, lehenengo gauza kontutan izateko dala naturala eta ez dala berez arazo bat. Guk arazo bezala bizi ezakegu, baina ez da arazo bat. Hoi, lehenengo gauza kontutan izateko, esan? Hori txikia denean. Txakurkumea denean, bai. Bermatzen baldin bada, eta esango nuke bai daudela adin batzuk agian arduratzen hasi gaitezkeenak, bai, orduan ja honek esaten du, hitz egiten ari da, horren atzetikan beste arazo bat dagola. Baina hori ja begiratu beharko genuke. Bai, hori beste, osea, nundik handatorren begiratu beharko genuke. Bai, baina hasiera batean hori dena normala da. Zer pasatzen da, osea, gure etxera txakur bat ekartzen dugunean eta txakurra pixa eta kaka etxean egiten dugunean ez zaigu gustatzen. Orduan nire gomendioa da gure ingurunea prestatzea. Baldin badakigu hau gertatuko dela, alfombra guztia kanpora. Ze gustatu zaie pila bat pixa eta kaka egitea alfombretan. Eta hietxoak baldin badira gehiago. Orduan, hori dena fuera. Fregona, eskura beti, bai? Eta gero, jarri, bai enpapadoreak, etxetikan, edo bai egunkariak etxetikan lurrean, bai, eta jarri batez ere, ikusten badin badez dute txakurkumea pixa egiten duela lurrean, enpapadorea edo egunkaria busti, eta horrela txakurkumeak izaten du tendentzia usaila dagoen lekuan berriro pixa egiteko. Eta gero beraie leku favoritoak izaten dituzte. Leku favoritoiek dituztenean, ja bakarrikan hor jarri behar ditugu enpapadoreak eta egunkariak. Naturalki gauzak ondo baldin badi joazte, txakurkumea hasiko da, geroz eta gehiago kalean pixa eta kaka egiten, eta utziko du etxean pixa eta kaka egitez, zetzaile gustatzen bizitzea beraien pixa eta kakaren gainean edo gertu. Bai, orduan guri asko arduratzen gaituen zerbait da, baina naturalki izten dan prozesu bat da, eta pazientzia behar dugu. Ez da inoiz egin behar, txakurra premiatu, egunkarian egiten baldin badu edo enpapadorean egiten baldin badu, ze hor kondizionatzen ari gea, hor egitea ondo dagoela, orduan hori ez da egin behar, ez da zigortu behar txakurkumea, baldin badakigu gaina fisikoki ezin dula, ezer gehiago egin, eta tendentzia hori izaten dena txakurkumeak askotan kalera ateratzea lehenago ikasteko ere ez. Ze momentu hortan, beraien burmuina ez dago prest estimulazio asko jasotzeko. Eta askotan ateratzen ditugunean kalean, izaten ditugu txakurkume hiperestimulatuak. Eta honek ere, ez die laguntzen etxean pixa eta kaka ez egiten. Urdurigo daude, orduan pixa eta kaka gehiago egiten dute etxean. Bueno, aipatu duzu, zarrate bota. Nik beste baterako
zakuan gordetzeko galdera bat botako dut, eta uste dut ez dela guztien atseginekoa izango, baina nire galdera da, eta beste baten erantzutekoa, jarraitu behar dugulako, baina ea nola ikusten duzun txakurrak etxean, etxe batean edo pixu txiki batean egotea, edo bertan bizitzea. Hori. Kontutan hartzen dut. Beste batera, horrekin lotuta, gero denboragi bagenu entzule batek Oiartzundik Irunek galdetu digu, ea txakurrek ere estresik baduten konfinamendu garai honetan. Bueno, suposatzen dugu akaso ere bai, denbora badago gero, eta bestela datorren asterako nora ere prestatuko genuke, ze... Hasiko gara kaldera zaku bat egiten, kalderen zaku bat. Eta bide batez entzule batzuk ere erantzun digute, mil esker nora, galdera ura, egin zuenak entzun duelako bere erantzuna, beraz ondo, jarraitzen gaituzte. Ze ondo. Txuxen. Nora, esan duzu ez dugulak eskatu behar gauzaiekin, eta txakurren eziketan pentsatzen dut patxararen mantentzia, eta gauzekin gehiegi ez raiatzea, horrela esatearen gauza hona dela. Ez estresatzea. Hori da. Baina kaso bai... Lotura biztan. Baina kaso bai eskatu beharko gintuzkena da, eta hortaz ere hitz egin nahi duzu gaur, bazken garai hauetan, ez dakit noizko kontua den, baina gero eta gehiago ikusten ari direlako deskarga elektrikoak egiten dituzten koilareak, lepokoak, txakurrak, ez hitzeko ez da izango, baina... txakurrak nolabait kontrolatzeko edo ez da gizte helbururekin. Jabeek probatzen dituzte lehenago behaien burutan? Bai, baina bai, egiten dute, jabe asko esate dute, baina honi probatu dut, baina eta ez da horren besterako. Hemen daude bi gauza hortu ardiera kontutan, osea, alde batetikan guk jartzen degunean koiare elektrikoa besoan, bai? Ez gaudela inungo, osea, badakigula, ez? Zer egiten ari gean eta ze pasako zaigun, eta bigarrena badakigula noiz etorriko zaigun deskarga hori. Txakurrak ez daki ezer. Eta gero lepoan eukitzea ere hor, ez da ginen naiz medikoa, baina bizkarrezurra eta... Lepoan gehiengoak ez ditu probatzen, eskumuturrean probatzen dituzte. Hori da, amiga. Azalduko dugu, ze hau ez da berez, nahi duenak, honen inguruan gehiago ikusi, YouTubeen bilatuta entrenamiento con castigos, entrenamiento con recompensas, hori aurkituko du. Igual beste leku baten probatu behar dute, hemen otatzen dut. Ikusten dugu bideo horretan nola, espero gabe, bapatean eskumuturrean izan, eta jendeak parra egiten du, eskumuturrean deskarga izan, eta deskarga hori probatzen ari den pertsonak jartzen duen horpegia, oio egiten du, egia da, motza dela, eta besterik gabe hortxe jendeak barra egiten du, bueno, hori... Baina egiten duen minagatik, ez? Da sustoa, sensazioa da, pastor elektriko bat hartzen dugunean bezala. Da horrelako sensazio bat, eta adibidez mutillo ni bai pasatzen zaio ez dakila, noiz datorkion ez da, deskarga zemandoa beste batek dauka, orduan bapatean harrapatzen dio, bai? Ondo dago bide hori. Batzuk, nik ikusi nun altaboz batekin. Holakoak ikusi dut baita ere. Altabozarekin ez... Zertarako? Landetan egon behin eta ikusi nun derrepente txakur bat eta hitz egiten hasi izan. Eta esan nuen, ze hostia da. Agian hori... Altaboza zekan, eta bere jabeak, igualki baten bitartez, ez dakit nola, hitz egiten zion, eta pum! Eta ardun txakurra gatzen zan, eta buelta. Ai, uste nuen nik zela jabea mutua edo zelako, edo zakit. Ez ezagutzen, behidateko eta. Nik behin bakarrik ikusiet, landetan ikusi nun, eta... Gaina oso grazioso izan zantzen. Tori izan txakurra eta hasi izan frantxez ez egiten txakurra. Eta esan nuen, baina zer da hau? Eta urrutian, Javia zegoen walki batekin. Zegoen. Egite ditugun goza arraroak. Talkiekin ez dakigu, baino behintzat olako arraro xamarra egiten zaigu, ez? Deskarga elektrikoen koiare hau, nora, zertarako erabiltzen dituzte, azteko, eta zergatik erabiltzen dira? Bueno, erabiltzen dira normalean guri gustatzen ez zaizkidugun konportamenduak zuzentzeko. Bai, edo guretzako gaizki txakurrak egiten dituzten eta guretzako gaizki dauden konportamenduak zuzentzeko, bai?
Nola funtzionatzen duen ulertzeko, nik esplikatuko hitz egin nahiko nuke, psikologo konduktista batetaz, Watson izeneko psikologo konduktista batetaz, 20. mendekoa, eta berak egin zuen 1962 horrelako, ez dakiz urteetan ziur, oain... 1920 urtean, usten dut egin zula, esperimentu bat, umezurtza zan ume batekin, eta egintzuna zan kutxa batean sartu zuen ume hau, eta beak nahizun ikusi, estimulo ezberdinak erakusten umeari, ume honek erantzun bat ematen zuen estimulo hauen aurrean. Eta umeak etzun inungo erantzunik ematen, eta inungo erantzuna ematen ez zuela esaten detenean, ez dakit, konduktismoak azkenean bilatzen duena da erantzun bisible bat pertsonak ematea, osea, barruko prozesu guztiak ez ditu kontutan izaten, konduktismo puroak, bai, eta ez zuten inungo erantzunik ikusten. Bakarrik ikusi zuten erantzuten zuela soinu potentetara, eta soinu potentea entzuten zuenean umeak negarra egiten zuen. Orduan zen esan zuten, ze pasako litzake ume honi untxi bat erakusten baldin badiegu eta untxi honekin batera soinu potente bat egiten baldin badiegu. Bai, eta orduan hasi ziren untxi bat erakusten eta soinu potente hau egiten. Iritsi zen momentu bat, untxia ikusten zuen momentuan umeak negar egiten zuela. Bai, kondizionatu zuten, bai, untxiak umeari bildurra ematea. Eta honen gain ze lortu zuten? Lortu zuten umeak untxiarekin antzekotasun zeukan zerbait ikusten zunean negarra egitea ere. Bildurra sortu zioten gauza batzuen aurrean. Zergatikan kontatzen dut hau? Koilare hauek funtzionatzen dutelako hasiera batean soinu batekin, bai, edo vibrazio batekin. Egiten du pipi bat edo vibrazio bat sentitzen du txakurrak. Bai, eta honen ondoren dator deskarga. Bai? Orduan, imaginatu, txakurra baldin badijoa korrika txakur baten gana, eta guk ez baldin badeguna txakurra korrika beste txakur baten gana jutea, ematen diogu mandoari, pitatzen du, eta bitako batean deskarga bat jotzen dio. Txakurrak momentu hortan sentitzen du. Mina, beldurra, desorientatuta sentitzen dira, askotan jabearen gana juten dira ez dutelako ulertzen zer pasatzen den, eta beldurrore sentitzen dutelako. Eta hemen sortzen hastean gana da kondizionamendu hori, bai? Dago, soinu bat eta deskarga bat. Bai? Orduan, hemen urrengoan txakurrak soinu hau entzuten duen momentuan, geldituko da eta ez da jungo beste txakurren gana korrika kasu egitea. Bai? Honekin zer esan nahi dut, jabe asko daudela esaten diatenak lan egin detena bereiekin eta esaten diatenak, bai, baina nik behin bakarrik eman diot kalambrazoa edo deskarga txakurrari, ez? Eta esaten duzu, baina hartzen baldin badegu Watsonen esperimentu hau kontutan, umeak nahiz eta soinua ez entzun, untxiarengatik bildurra hau bazeukan, orduan, sartuta zeukan. Orduan, txakurrak bizitzen duena momentu hortan soinu hori entzuten duenean, deskarga jasoko lukena bezalakoa da. Bai, antizipazio hori gertatzen da eta sensazio hori sortzen zaio txakurrari ere barrenean. Bai, orduan, bildurra sortzen ari gea. Eta beste gauza bat da, gu ez gehala ingurune asertibo batean bizi. Hau da, guretzako oso zehatza da laguk zer nahi degun edo zergatik ari gea txakurra zigortzen, baina txakurra ari dela momentu hortan ikusten txakurrak, ari dela jendea ikusten, ari dela estimulo pila bat ikusten, eta sensazio hori ari dela bizitzen guzti hori ikusten ari den momentuan. Bai, orduan, zer ari gea txakurrarengan kondizionatzen? Txakurrak ez direla egokiak? Edo pertsonak ez direla egokiak? Edo inguruneari bildurra izan behar diola? Ze generalizazio bat gertatzen da guzti hortan. Bai? Eta gu gainera usten dugu ari gehala zuzentzen eta gaina usten dugu txakurrak ulertzen dula, ez dula horrela jun behar txakurraren gana, baina txakurra ulertzen ari dena momentu hortan da, txakur bat ikusten duen momentuan bildur hori sentitzen duela. Orduan, batez ere, interesatzen zitzaiten hontaz hitzeitea lagun batekin elkarrizketatera zalako eta koilari hauek oso eskuragarri daudelako merkatuan, oso merke direlako, 30 euro balio dituztelako, dauzkagulako erostea edozein lekutatik, bai? Dauzkagula jutea kirolden da superfizia handi hoitako batetara eta bertan salgai ditugu, bai? Eta jende askoren tendentzia izaten dela koilari hauek erabiltzea eta usten dut dala ez jakintasun batetik sortzen dela, bai? Koilaren erabilpen hau. Niretzako ez da etikoa. Ez hauek eta ez lepokoak itxotzen dituztenak txakurrak edo pintxozko koilare hauek. Ez da, bueno, niretzako hori ez da eziketa, niretzako hori da, leheno asensio esan dezu ez? Ez dago eziketarik, ez? Hori da inposaketa bat edo ez dakiz zer dan oso ondo, baino bai, da azkenean bildur bat sortzea txakurrari, bai? Eta da azkenean
gure bizitza errexeago egiteko, eta usten dut ez degulako ez dari oso ondo ulertzen txakurren konplexutasuna noraino di joan, edo ez degulako ulertzen oso ondo nola funtzionatzen duten mekanismo guzti hauek. Bai? Ez dakitola oso askar aritu gaitezken ontaz, Nora, baina entzule batek honekin lotuta esan du kondizionamenduari edo baldintzapenari buruz ari zaretenez, ze iritzi daukazu Nora, inmodan jarri dien klikerrari buruz. Zer dira klikerrak nire ez jakitasunetik? Ja, nik ez dakit. Klikerrak dira, ez dakit orain hemen ez daukat ez da bat, klikerrak dira, goatzen zeate, bueno ez dakit, nizu baino zarragoa niz, baino, bazeuden, hola, josteilu batzuk, ziala igeltxo batzuk bezala, eta zeukaten plaka bat metalezkoa, eta ite zuten klak-klak bat. Ez dezute horrekin inoiz jolastu, ez? Tenga banik bai. Bueno, asko zarragoa, ez zara. Bueno, klikerra da, horrelako kajatxo bat soinu bat egiten duna, eta erabiltzen da, adiestramiento kanino. Ez zaitu euskeraz ateratzen. Erabiltzen da horretarako. Txakur trebakuntzan, ez? Hoi da, txakur trebakuntzan erabiltzen da, eta erakusten, eta honen bitartez, premiatzen da txakurra. Orduan, hau ere kondizionamentua da. Azkenean, bai, zuk txakurrari erakutsi nahi baldin badiozu eseritzen, eta eseritzen den momentuan ematen baldin badiozu premio bat, eta gero klikerrarekin klak egiten dezu momentuan, bai, azkenen txakurrak asoziatzen du klikerra janariarekin. Orduan berarentzako da zerbait positiboa, bai? Beti ondoren. Beti premioaren ondoren, ez? Premioaren ondoren, hoi da. Bai? Bueno, iten da, lehenengo premioarekin, eta gero, premia baino lehenago ematen zaio klikerrari, Bai? Eta gero dator janaria. Oso ondo, da oso ondo erabiltzea bezala. Eseri, oso ondo, eta premio. Eta orduan bukatzen du oso ondoak premioa izaten txakurrarentzako. Bai? Orduan horrela kondizionatzen dugu. Eta zer iritze okaten honen inguruan, dala herramienta bat ondo erabiltzen jakin bar duguna ere. Bai, klikerra ondo erabiltzen jakin behar den herramienta bat ere, ze beti positiboki lan egiten degunean, edo janariarekin lan egiten degunean, usten dugu, ezin degula hanka sartu, baino askotan, edo hanka sartu dezakegu ere. Bai, kondizionamenduekin eta kontu zibili behar da. Ni ez naiz oso trebea klikerrarekin, Ez naiz oso trebea txakur trebakuntzan orokorrean. Baino, bai. Hemen ere hori, zer? Agurtu egin bartzaitugu, baino gauza bat, konturatu naiz, gaurko proposamena egintzen igula, bagenuela ZZ-dok ual bat, txakurrentzeko ual bat, baino orain arte ahaztu egin zaigu. Beraz, ondo iruditzen bazaizu, aipatuko dugu zer den, eta datorren asteerako edo urrengorako, ez dakit berriz gurean zarenerako, gaurko galderak, jendeak egin dituenak eta ordukoak pilatuko ditugu, eta euren artean zozketa egingo genuke. Baina, eta dugu hori da, nik badakit dala, Euskal Herrian eskuz eginiko ual bat oso guapoa. Oso guapoa. Oso guapoa. Nik egin de galdera, Arrate? Zuke, ere. Bin ditut, así que apuntatu. Bueno, Etxarri, uste dezuk sartu behar dezula ZZ-dog Instagramen, eta bertan badaudela modeloak eta jakin beharreko. Nik ere ala uste dut. Guztia, Iotan erekin egindakoak, maitasun handiz, zure txakurraren erosotasun eta ongizatea bilatuz, egiten duzen lepokoak, arnesak. Deskargarik gabe. Deskargarik gabe. Oso txakurra izateko. Bai. Bale, biotan ZZ-dok ualau, ondo irutze bazaizue, gaur hartuko ditugu, peiori ez dugu eskatuko gaur guri dazkariari hori apuntatzeko zestatuta dabil, baina guk apuntatuko ditugu gaurko galderak, urrengo asteko galderekin batera Nora ondo badaritzozu, eta egingo dugu, eta norbaitek izango du ZZ-dok ual hori. Eta, Etxarri, zuk erosi. Etxarri. Tokatu izaizu. Nik hemen parte hartu dut, bitxakur ditut, osea, a ver. Venga, kaso ZZ-dogekoek egingo. Mira, hori da txantaje emozional iten du, Etxarri. Nire txakurren gandik ikasiet jartzen diola. Hoi oso doakite egiten, bai. Bueno. Nora, agurtuko zaitugu, ze badatoz beste bi fenomeno hemen, hau, oaintzako bai behar degula uala. Motean loteko, ze desmadratzeko. Bueno, ekipo, gero arte, Eskerrik asko, Nora. Agur. Yo.
Nik ez dakit, Javik mikrofona berak duen isilduta, bai, prest dago orduan. Prest. Javi Rivero, Arratsaldeon. Txaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon, bai. Lauro, gauza bat, arrateri bigotea gustatzen zaizkio, baina uste dut zurea baino pixkat konpondu xiagoak, hori. Kuitia montatu zu. Vale, horren garbitu pixkat, hori da, garbitu pixkat. Ai, baina ondo zaude, gustatzen zait horrela, bai. Hori ere gustatzen zait, bitu. Zui ez? Bai, zerbait egatik utziko zenuen zuk ere. Nei Iker Lauro modu guztietara gustatzen zait. Bai, hasiera batean moztunen bizarra eta bigotea bakarrik utzi, baina orain ari zait. Ja, bizarra luzatzen, eta bigote ere bai, eta berdintzea zaila da orduan ezakit. Ja, horren gaztarako aian danak endukat. Me bigotea ez? Bigote igual ere bai, ezakit. Vale. Edo kendu bigotea bakarrik. Hori da. Zuma bakarrik eta zelak izton patillak eta utzi bestela. Egia da, honek ere bai... Bueno, Javik ere boti jauka, hemen nik ere. Mostatxillo mexikar faltua. Horri ere jokua ata diezaiok egun. Hori perfilatu baitekenela, bai. Bestela Cantinflas bezala erdikoa kendu. Zeiteko gutxia hemen. Nik benetan, uste nun Javi Rivero que ogitarteko ninguran hitz egin martzigula, baina uste tako mexikarretaz hitz egiten. Aipatuko jut. Baina ojo. Bai. Bueno, Javi Rivero que esan digu, hola, WhatsApp labur batean esan dit, bokaioen kultura. Vale, bokatak, ogitartekoen kultura. Bai, eske, pertsona baten arabera daukek zailkatzea, ogitartekoan arabera. Psikologia eta bokatak uztartuko ditugu. Psikologia asko gaurko saioan, hasia estresetik, txakurren inguruan ere hortxe emozioetik eta psikologiatik. Lauro, ez dakit badagoen kontzeptu bat dola psikologia eta bokatak nahazteko modukoa. Baina ernizioa bai. Txene, a ver, presnao, Bai, hori da. Inigo zu botan erilotxo ematen dit, lehen esan dizut. Osa, prestatuta dago. Egitan. Bai, baina, okerrena, idatzi dio de, Iker, igual, okurtze bale bat kontzeptun bat psikologia eta bokatak lotzeko, eta pentsatu dut, bueno, a ver, igual pasadia 10 segundo. Buah. 10 segundo. Eta Googleek bezala, ez? 0,0 segundutan, ez dakitzen bat, zeatea ditu. Bai, non daukat. Na, esango dit. Esan Iker, askaz polita. Psikologi tartekoak. Hola, igoko de torrela, vale? Erdizka. Ogi tarteko. Nik Ikerrentzako galdera badakat. Ba. Bota. Zein da, ogitartekoen jainko eroa. Ogitartekoen jainko eroa. Hau ere prestatu dago, ez dut entzun. Zer, nik ere ez. Ez da, hitu. Champagne Crazy-o. Wow. Javi, oso ondo. Claro. Barkatu, ya, serio. Ez mesedez horrelakoak bota, Urrengo astean nik zukaldaritza eta Javik txistekin goitu. Gauza esango izut, Iker. Zuk trebetasun asko bai, baina uste zukaldean oso trebea ez zula izan behar, A ber, jarrizkero bai. Osa, ez trebea ere, ez naiz oso abila ere. Baina, bueno, nire gauzatxo egiten bakit. Fregatzen ere nahiko txarrazea, Lauro ba. Bai. Ara, estropa guadaka, hemen. Bai, hortan ere naiz oso naiz. Nahiago et jan. Sekretu gehiago etzik kontatuko, Galdera bat, nola egiten da harrikoa gaizki? Ja, ezakit, hori. Egin gabe. Platerra bat aztean gainean jarri eta hola pixkat utzita, eta bai. Eta azpikoa zikin utzita. Igual, bat aztean gainean jarri. Hori egiten duzu, Iker? Baizera, inigo gasmatu eta ni pixkat jarraitu bet broma egiten. Ai, ama, eske, xein nuxentean aizen. Que ba, lavabagia sadakat. Bueno. Baina ez dio pastilla jartzen. Hori da.
Bueno, a ver, bokadilloak. Biara bujetak hemen. Nola masailetan. hau pertsonen, eski oso guapa iruditzen zait. Bai, azkenen, nik kontuatzen ez, uste, sekuna rapatuko zuela ez, baino beti dago pertsona perfil berdina, bokaio berdina eskatzuna, eta saiatu naiz, da olagatiko sintesi txiki bat iken jendea sailkatzeko, eta sekuna esango zuen, nire kuadrian hau da hau. Orduan, adibidea jarriko zuet, kuadriako zozonak, hola, pixkat itzari debetzeana, beti eskatzuen mistoa edo tortilla bat, eta gaina tortilla berdintzaile, tortilla. Hola, berdin dit, urde azpikoan, zerena akaztu, zalan gehiago zateio, kamarero gaxuai, beak hartzen baino. Hoiek dira berdin ditak, ez? Bai, orokorrean denean berdin zait esaten dut. Bai, bizitzan berdintzaitena. Jo da, nivel tristeago bat, dala etxea zitean eta afaltzeko, esatuna, bueno, ni molde hori pixkakat eta sardinian lata bat irikikot, eta alinatu gabe sardiniak. Baina hori da perfil berdina edo beste perfil bat dago? Ez, hau da, urrengo nivel, tristura urrengo nivela. Level 2. Itxame, hori egiten egiazki, gorka, hori gertatu zaizue? Nei bajona egin honen zenen da, hola ezertako gabe, sardina lata bat irikita gogoi gabe, jo buelta emango dio bonialare, Jo dao, parranda estaila, dala xolomo berdintzaitzerekin. Dala, ogia, xolomo, gazta eta piperra, edo gazta, edo piperra, edo... Bueno, baina parrandako oinarri sendoa, oida, bokata txosneroa, xolomo bokata. Furgofarrako pixkatola kontzeptua. Bai, bueno, furgofarra ja, goizeko irutatik aurrea dana berdintzen zunen, gorputzak dana aurrea itxeunen. Gio fitak, ez, esatena, afaltzeako ariakin, gio parana, baina nik vegetal. Baina nik bazpare, vegetala. Eta gero daude, healthy faltxut, diala, vegetal, arrautza, oiasko, gazta eta urdei azpikoakin eskatzuenak. Ni oitako gane. Bai. Ja, nik hori zetin izu lertu, vegetal eskatzuten eta vegetal atunarekin. Bai, eta gero beste gauza eta ipatu behar da, vegetalan ingurun. Esotuela ez, eski zaintzenen ez, eta vegetala, olako ogi barrazatu da sartzen eta letxuga. Hori da. Maionesa. Mistoa, eta gero, ogi barra erdia hola busti oliotan, eta... Hori da. Kontrasanetan erortzeian antzako. Jo, inobatzen saiatze dianak eta iteituztenak inorrejan ez ditzazken kombinazioak, ez da xolomo, txipiroiak, maionesa, eta holako gauzak. Baina alarejan, oza, ez egin bakarrik. Daien burui ez di ez esango. Badibidez, bajarriet, lechuga, xolomo, txipi alioli, esatezula, ostras. Bechamel de chocolate, baina, bueno, hori... Oie, zatxoak eia, ojo, txarri. Hor, etzoaz bezki hortik handa. Hori, ez dautzen dezuten persona batekin du. Txustak. Bai. Justa! Pegatzen dio. Aio, bueno, bai ekarri dutela, buelta pixkate bateko, netzako, igual, ezoiko dian hiru kombinazio, netzako top 3 bat, ez, top 10 barrutikan top 3 bat hartu, eta esate, netzako adibidez, bokatatan ulertzen dunak albondiga bokata eskatzeu, ez? Albondiga bokaio ehar bat. Patata frijitu. Argudiatu hori, mesedez. Hoi da, gastronomian existitzen sumun gastronomikoik haundinetaiko bat. Diala, albondigak, ogitarten, patatakin, tomateakin, hor ezin du faiatu. Nien hau bat ere erakartzen. Tolosan asko ikusten da, ez? Tolosan azpeitin ere bai, pilo bat. Zaragardo ehar batekin brutala. A ver, esango nuke Tolosan gu ama taberna zale amorratuak gehala, eta laizter izango gea, Javi... Nola izango jatetxe berriak? Magala, ez? Bale. Magala jatetxearen amorratuak izango gara. Baino, badi urte asko Tolosan asko ezagutuko dute, Tolosan ez, Anoetako bidean, Anoeta izango da hori, Txeien, moto zaleen templu horrek, bokadilloak presatzen zituela, albondigak, tomate saltxa, patata frigituak, horrelako txapata hogi zabal batean, ze horrek bermatzen. Txapata hogia. Bai, bermatzen, albondigak. Hogiak ere. Bi albotara, etziela eroriko. Eta nik uste, batzuk nerabe aroa iaia horrekin pasa genula, albondiga bokaia. Arran aurretik, txerienea,
kuadriako lehendabizikoa kotxe ostezuna, ostras, lau-launik onenak, albondi gaudetan jatek egin, honetan. Bai, aitan, bihotzerre atzun ezerk ematen. Gaur egon igual ja, parranda gazio arra pixkate beida. Ba, behitu, prestatuz, urrungo bokaioa, lehendabiziko triste gutxi horiei, buelta ematen, animatzeko, da, sardinan bokaio bat, baina ogia sigortu pixkat, eta gaztaurdina sartu. Gaztaurdin fuerte bat. Sardina bat duen. Denarekin gelditzen da ondo. Nola, sardina, galdu naiz? Bai, latako sardina batzuk eta pikantek badia hobe, gaztaurdinakin. Jazta. Hori horren perfila nolakoa dela esango zenuke? Persona horrena? Hoi da, bizitza zertan datzan dakina. Etxe gozatzen nahi horrei esan gabe. Ardo botila bat irikin. Pertsona serio bat. Pertsona serio bat. Super serioa, ez? Javi, Maria. Hoi da, kaletik handi joana, serio behiratzen. Xili-xili. Xili-xili. Hoi da. Javi, Maria. Sardina lata pikante xamarra, min xamarra bada hobe, gazta urdina, horri ze ardo jartzez da jo. Ardo beltz potente bat, indartsu bat, dola, gorria. Toro bat igual. Toro bat, herribera potente bat, herri osazar bat, edo txuri bat barrikakin oso interesantea kombinazio horrekin. Gozo puntu bate bai, fino bat izan lehike, da bokaio bat ia eusin ardokin matitzez berdin bat eukil dezakena. Eta, azkenekoan etzako dala, top, hau da, bizitza zoriontasunez bizitze dunantzako eta berdintzaiguna momentu askotan, otortuan zikintzea dala, arrautz prejitu talo baten bilduta. Arrautz prejitu talo baten. Jazta. Neretzat hau ere top, bai, oso ondo. Hau da, euskal durun perfektua. Lauro bari ez zaio gustatu. A ber, bai, nik denetik jaten detelako, eta gustora jango nuke, baina ez da bereziki gustura eskatuko nuken zerbait. Neretzat arrautza prejitua da? Hartu eta, hemen digan arrautza hola, gero eman, ez esan ez. Nik Javi esango dizut, eske nere perfila bakizu zer dan? Zein dan? Nere perfila da Joskak eskatzen duna. Beti. Venga, proposamen bat. Behar dut, ogitarteko bat, horretarako. Hori da, Javi Mesedez prestatu orain, hemen eta orain, bakoitzari egokitutako ogitarteko bat. Oso zaila da? Venga, a ver, eske, zu igual gutxina ez hotze zaitu dena. Inigo, imagina dezaken, Inigoi petxuga empanatua, bai, Inigo ez, etxarri. Etxarri. Etxarri, zu itxurak azura jola, bokata kanpero bolda mehar batekin jola, irugilarra gazta, vegetal puntu horrekin, txakurrak onduan, lata, taka, betaurrekok, A ver, Joskak eskatu badu, bai. Eta Johnny Michelen abentziko fondoan, etxarri. Iluna barra. Ai, ama. Ez da gire, lantzaia jarri jozu. Datorren hastako pentsatuko jut. Balko izantzako plater bat. Vale, venga. Bueno, lantzaiak atzue. Gurekin lotxatu zeigula Javi, ez dala usartzen, Javi, lotxatu dugu. Ez que bestela esango nuke, imaginatu. Bat azkarra, hola, azkarra. Arratez dela ez hautzen, izan lehike, tortilla ez, komodin, berdin di, tortilla zerena, baina tortilla bat. Sosa. Baina, bueno, trupa pixkat, eres una sosa. Brie pixkatekin. Trufa tortilla. Bai, obeda torren asterako gordetzen baldin. Ja, jarri un aurpegiakin pikante pixka bota darko zitzaion, horre, malatxe. Estoy bokaten pasatzeko. Arrate, gaina, hasi duzu horrela. Badaude kuadrilla guzitan, pertsona tristeak, tortillak, berdin zaieze tortilla, eta gero, arrate, venga, botako izut. Ara, tortilla, eskerrik asko, Javi, venga. Aurrekoan esan izun, maite zaitu, bezakit, gaur ustetzen. Inigo ipatze jotzozei gola, gurmetagoa, oso zaindutakoa. Zoze hola trupa pixkatekin, xixa batzuk, ontxo bokaio bat, hola fin, ogi oso fin-finean, Iberia urdaiazpiko pixkatekin. Bai, pegatzeo. Tankerako zerbait. Eta ardoko papelta, ardua inigo gozatzen baki ardua. Nik denetai gozatzen, esan. Behin, goatzen eiz, lehenengoa amara joan nintzanean, ama tabernara,
bastanteko katxonde oki genutzen, konfesio bat egin nizuen, eta horren inguruan... Ostia! Bai, entzun bari zen. Venga, cuenta. Izan zan, beak esan da gero nik errepikatu nun, da orduztikan brutala, nekorak gintonikakin. Bum! Nekorak, gu nekorak Limusinan, o nola? Kartaz kanpo nekorak, eta esan nion, nigo afaltzen zeon, da esan nion, inigo nekorak dazkau. Zentzian, bai baino gintonikakin. Zemen, ostras. Kombinazio, no? Bizitza zertan bakin batek. Hori da. Gintonika, Mexikotik nator, ezakitora noa... Mexikotik bizarroio bat. Nik, bai, kontua da, parrengo dezuela, baina honen baten probatuko ezue, eta gaina, gero, jendeak gauzabek ez izkit baun hartzen. Asensio, Tolosa guazenian bakazu, apuntatu. Hasiko geha, nekora eta gintonik erronda batekin, Txistorra Filadelfiaken. Hostia, erra, bai. Hala, etxarri badakazu ya. Ez, que Joska. Joska, aizaiti dazten pribatutik, Joska, idatzi, mesedez, zure aportazio guztiak, hori da, Facebookera. Bai. Ez da horren ezoikoa, igual guri arrotzatxe zaigu, baina adibidez gure, bueno, ni bilaunak honez, Tolosan bizina, baina bilabonan, erreka bokaioa, dala igual, bilaunan bokata gehien saltzetun tabernak, hauntz gazta eta txoixuana da, okerrezpana, edo txoixo tortilla eta hauntz gazta, o enez batzen, buruz, baina kombinazio hortan ikiota. Niko harriako pertsona dakat, beti berdina eskatzezuna, eta bokaio eskatzezun. Eta berez momentuko zoriontasun aurpeiakin mundu guztiak gozatzezun. Orduan, bestia hiri berdintzitza egun zeskatu. Behai aurpeia biatutan, ikuda zen. Claro, nik Javi gauzatun hartuko izut, naiz taula kiston sofistikatu plantan jarri jazun, normalen nik, bokaio batzu jatea jon kuadriakin da, oio zeinekin, eta balimok ez zerbaititeko, deien bat, eskatu jazue, gauza gehien dauzkena. Nik, bokaio bat... Hori da, lagun bat. Ez nik egiten dut hori. Asi nabate laguna esan du. Ira inigo, pasatu egun guztia. Ezagutzen dut bat. Historia. Ez nik lagunei esateiet, dei bat indardet eskatzeak, eskartu jazue gauza gehien. Nik proposatzen dut, Tolosara juten geanean, eunen baten, eitea ostatur bat Javikin, ostatu, olako... Eta orain ostalaritza bere puritu. Bueno, aldanian. Beharko du, gu jute aldin bagea, altxako jodanak. Eta gauzat esango izuete, galduko ezue, bai Tolosan eta bai Euskal Herriko txoko askotan, itxialdi honen ondorioz esango nuke badoela taberna txiki eta historiko batzuk, dagoeneko ja, zoritxarrez esan dutenak seguraski ez dutela berriz irekiko. Beraz, egunen batean honen inguruan ere hariko garaze, hor badago galera handi bat, baina bueno, daudenekin behintzate moldatuko gara, tabernak badaude herri hontan da. Bueno, ala ere, Javi, bokatak... Neria falta. Egia da, ez. Kontzertutako ni bakit zer dan kontzertutan afarin kontua, eta berdina, bokata txosneroa, zuri bokata txosneroa bai. Baina, Xolomoa ez, beste dozen. Xolomoa ez? Ez? Joe, hori nik ezagutzen dut... Bokata txosneroaren oinarria. Nik ezagutzen dut vegetarianoa dala esaten bukatu dun bat, ze gaztetxe guztietan Xoloma gazta o Xolomo piperrakin jartzen ziduten, eta ja bukatu zuen esaten, bea vegetariana zala. Baino... Oin izan duenak, Claro, baino, hobeto faltzen zuen. Bai, gaina, txampi batzuk aurretik, gola, ondo prestaduta. Ja, arrate, konpontzen saiatuko nahi. Nere maite zaitutaren zai dago, Javi. A ver. Konforme. Zer? Aprobatzakin konforme. Txuleta. Bostekoan bila. Markatu. Bueno, bai, segi. Mantequilla tostatua. Ogia, mantequillan tostatu. Txuleta, alkaparrak. Hoi ez diazu nahi prestatu, Ja. Alkaparrak eta? Alkaparrak pipinillo olako enkurtidok, eta gazta oso suabe bat. Behi gazta. Arrate? Vale, bitu. Txuleta, hori da, txuleta esan duren esan dut. Enaiz oso zalea. Ez dakizu bizitza! Enaiz oso zalea. Vale, txarri, vale. Plater hori niretzat.
Ni oso jale ona naiz, eta asko gustatzen jatea, eta etxean esaten didate gainera badaukadala gaitasuna zaporeak eta antzemateko, eta baina, txuleta, Javi, jo! Niretzat, plater hori niretzat. Niretzat ere, bai. Konpartitzen dugu, Iker. Babitu, bi hauekin daukat, arazo edo ez dakit nola esan, esaten didatela, bi hauekin, Etxarri eta Asensiorekin esaten didate oso naizela, nola esaten da, irakurterraza edo. Oso badakitela nola erreakzionatuko dudan. Eta, asko pozten hau, zu gaur enazula ondo irakurri. Orduan, agian, misterio puntxu bat oraindik mantentzen dut. Bueno, zer, Iñigos, plana ondo atea da. Hau dena prestatuta genukan, eta... Ya está, pozik nago, berriz. Eurobak izan du txuleta talka parnata baiet, baina, Iker, osea, ez da zukin sartzea denbora guztia, baina, behintzat, zure kontzertu aurreko afari aukerak, ez diola oso moloiak izaten, ez da, no? A ver, kontatu. Zeintzu? Ez? Bai, aurretik, zatezu. Bai, normalean... Ezkatuta kontatu behar horrekin eta bar, baina... Bai, ez detela asko afaltzen, igual jo aurretik. Bai, izaten da igual, estomagoa igual itxit pixkat eta... Afaldu gero. Bai, ondoren, bai. Baina batzutan suertatzen da orduan arabera, aurretik afaldu behar duzula, eta orduan aurre afaltze horrek ere, askotan, saiatzen iz... Istorra refritoakin eta olako gauzak mikrofon aurrean. Gauza da, katela oroitzapen bat, behin utikan taldearekin kontzertu bat eman genuen, ezakin Nafarroan nola, herritxiki batean zan. Ere ezakizu ez, Iker? Ba, igual duela 20 urte edo. Eta eman ziguten hain ondo afaltzen, baina goratzen dut postra zuela txutxitos de txokolate. Goratzen dut igual janitun 15. Niretzako txokolatea da. Eta hain gaizki pasanuen kontzertu horretan jotzen, hain gaizki, denborazoak kiston botaka gureakin, uste nuen ez duela guandatuko. Gaina jendeak ikusi ezkero rockero bat botaka, pentsatuko zuten, ponegea mandio alkolari, baina ez ez. Zan, enbeste afaldu nun, gaizki pasan nula. Eta orduztia ikasi nun pixkat. Badaude, musika mundua pixkatola gurera ekarrita, kontzertu batzuk edo leku batzuk, jotzea plazerra dena, badakizulako afaria... Apartea la hostia dela. Bai. Iparraldeko kontzertu da... Segun. Beti dutek jakada hor. Prest. Aixugia. Jakada da mirendola gure ego Euskal Herrian. Iparraldean afalduet oso ondo eta oso gaizki. Osea, bi muturrak. Bueno, egualdean ere bai, Egualdean, iparraldean bereziki gertatu zait hori. Osea... Muturrak ez? Muturrak afaltzeko. Arrate! Nola? Ez da entzun. Momentu batean oso naturalatea da, graziosoa zion. Beste momentutan ez faltsua da. Ez, baina oso kontagiosoa intzaitzen, como... Vale. Eta barre tonto aston zaigunean hori arriskutsua da, Arriskutsua da. Ai, ama. Bi ordu dara matzagoela, baina. Bai. Bueno, Lauro bat, zuke, osea, hemen etorriz da, hasi hemen txorradak esaten, eta aurre atatzen. Zerbait prestatuko zenun, ez? Hemen Javi bukaio gustatu ditu mezela, ba... Bai, noski nire egin dut, ere. Bai. Errezeta prestatu dizuet, bai. Abestitxo bat. Astero bezala, abestitxo bat. Inor konfinamenduaren kontaketarekin jarraitzeko, ez? Bai, hori da. Orain pizkat gure buruari sartu diot kaina pizkat. Gizarte moduan, eskotan, badirudi estribilako lemak esaten du, egin daitekela, ez du esan nahi egin behar duzula. Hau da, ematen badigute ordutegi bat, nik uste ondo dago arautzea, ez? Gauzaiek, ez desmadratzeko gehiagi, baina esaten bali maute 8 atera zaitezkela, ez du esan nahi 8 atera barzarenik egunero. Zeren badago jendea, olako ordutegi prestatu badaukana, ez dakiz hortan supermerkatura, gero umeekin, gero txakurra, gero ez dakiz zerta. Azkenean, daukatek iztona agenda betea, uste dutelako, guzti hori, norberaren eskubidea dela. Osa, hau da, nik konsumitu behar ditut nire ordu horiek, nire ezarri zaizkidalako. Eta pixkat buruarekin jokatzea, pixkat, ez? Askotan, ez baldin batzu behar hori, kalera ateratzeko egun batean, ez da zer gertatzen ez ateratzea gatik. Pixkat horren inguruko kantu bat.
Kantua entzun egingo dugu egia, batzutan jendeat ematzen dala, hor, venga, denak, tropelean, 8 frupa. Por cierto, aurreko asteko jita, zer diozu, Lauro, ba? Ja, nire harrituta nago. Zenbat lekutatik aiatu zaiten. Baina Twitterren, ia 13.000 reprodukzio ditu, ja. Bai. 13.000. Bialidate familiko WhatsAppetik, ezakinun, lanekoek, aurrekoan kalitini joan, eta oso nahi, aste honetako abestiana. Bizitza, segure iker idatzi dizula, ez dakit, zure ibilbide musikalean proiektu guztiak batuta 15, 20, ez da izan bat, 20 diska kaleratuko zenituen, barra, eta egongo zan baten bat, iniz zure musika ibilbideangatik idatzi ez dizuna, eta, zera. Asko, seguro. Bai. Eta gainera... Kantu batin martza joik. Bai, ingo diet. Eta zure azken denboran edo azken egunetan saldu dituzun diskez ere bai, aipamena inbardiagu diska horiei, ez? Bai, Twitterren jarri. Poixik zaude. Bai, orain jendea ja pizkat begiko nahuela egun hauetan esan da, aprobetxatuko dut eta nire disko sartuko dut horret. Eta egia esan, harrituta nago zeren, ez nuen espero, ez dut dela inoizen beste disko saldu egun batean, ez dakit 20 piko disko edo bidali ditudan atzota gaur artean, 2 egunetan. Eta bai, asko da niretzeko, bai. Eta hori Txiolandiari esker. Bai, hurrengo astean Facebook. Eta bigarren kafea ere baliatu dezakegu, ezta? Horretarako. Salgai daudela. Nahi zen ezkero idazteko sare sozialetatik edo ikerlauro@gmail.comera eta gustero asko bidaliko diet etxera, diskoren. Venga, Iker, jun pentsatzen zegero, saioa izteko eskatuko dizut azken diskoko kantu bat, eta horrekin agurtuko dugu saioa, beraz, pentsatu ez, izango dituzu kutxun, eta kantu hori gustoko badezu, edo beste ematere gustoko izan dezakezu, Ikerri, gero disko eskatu txampan da biela, gabe geratuko da, Iker. Iker, Requiem deitu diozu gaurko kantuari? Bai, gizarte moduan bestela, hori. Horrela jarrituzkero, neurri, hartu beharreko babes neurriak eta segurtasun neurriek hartu ezkero, igual, gizarte moduan, bagoazela lurrazpira. Requiem, eta erabili dut ere, ezagutuko duzu esegituan, zatitxo batean melodia ezagun bat. Azken hilabetetan oso ezaguna. Konfinamenduko doinu bat. Aurreko asteko melodia ez dakit eran egun edo kendu nuen burutik. Albonbida batek errepikatzen duen bezala, baina kasu honetan gozoa. Iker Laurobarekin politikantuz tartean, Requiem kantua bigarren kafean, entzun. Txaloak ondo daude, baina baldintza duinako beto. Gogoratu murrizketarik gabe asko zobe. Online zuzenekoak ere ondo daude, baina bertaratu zaitez kultura zelikatzea hau amaitzea. 10 lagun arte biltzeko aukera badago, ez hasiero moduan beste 9 bila. Egin daitekela ez du esan nahi, egin behar duzula. Egin daitekela ez du esan nahi, egin behar duzula. 2 hilabete daramatzagu etxean, zuk listilloaren aiteko besteen aurrean. Hartaldeak bezala ateratzen gara, beharrik ez izan da betez herriko kale nagusia. Paseoa, txakurra, umeak, supermerkatuak, kirola eta gerrazak, egun bakarrak ez du ematen
agenda osoa betetzeko. Galdetzen dugu zuen hoi, nor kontrolatuko du hau, ez dago horren beharrik, egin zazuzu bakarrik. Egin daitekela, ez du esan nahi, egin behar duzula. Egin daitekela, ez du esan nahi, egin behar duzula. Beste bat. Beti gatzen naiz gehiagorako. Gogoz. Bueno. Ba, ezin da. Horrengo astean. Horrengo astean beste bat. Nei asko gustatu zait Iker, hor sokaka airean eta agudotan esku askatuta. Bai. Ba, eske originalean sintearekin ere egiten dut, como, goraka egiten du glisando bat, orduan saiatu naiz berdina egiten gitarrarekin. Zala berdina, baina, bueno, beste kutsu batekin. Bai, horre esaten dut, pizkat amorro ematen dian galdera bat, ez? Baina hau nor kontrolatuko du? Edo nola kontrolatuko dute ezak izer? Jo, ba, egin zuk. Osea, ez dugu beti norbaiten kontrola izan beharrik gauzak egiteko. Egin zazu zure hobe beharrez delako, azkenean. Eta pizkat, bari. Hala, behar luke, baina ez da gitala izango dugun, edo hala izango den. Izango da, zerbait. Bueno, ba, Iker eta Javi agurtzeko, aipatu dugu, Ikerren azken diskako kantu bat eskatuko geniola Iker berari. Non eta hemen beste inork ez daukazuen eskaera zorrotzen. Ja, hori da. Zena egozu, zuek eskatu edo Ikerrek eskatzea, Arrate? Neri gustatzen zait. Tortilla, patata. Ez, a ver. Neri gustatzen zait artistak berak aukeratzea bere abesti bat. Nik pertsonalki zuri eskatu nizun behin abesti bat udazkenarekin izan zen hori eta ez neguarekin. Eta, bueno, ze egin zenuen, esplikatuko dugu, bueno, esplikatuzuko beto, nola egin zenuen hori, galdera, sare sozialetan. Bai, disko atera aurretik, pixkat tanteatzeko, ikusteko ze erreakzio zuen jendeak abesti bakoitzarekin, abestien zerrenda jarri nuen, eta sare sozialetan eskaini nuen, aukera hori ez, bakoitzak abesti bat aukeratzeko. Izenburua ikusita abesti bat aukeratu, eta abestia bialiko nien diskatera aurretik, eta trukean, pizkat beraiek ere komentatzea zer iruditu zitzaien abesti hori edo, ez? Eta eksperimento hori, eta gaina oso politezen ez, azkenean uste 200 bat e-mail bialin dituen abestiekin. Wow, eta superpolita izan zen esperientzia hori, gainera, etzenun bakarrik abestia bialtzen. Esplikazioa bialtzen zenun, eta ez dakit oso polita zen. Eta abesti hori, nire abestia zen, berriz txesa erabili bardet, Le Soleil se lève. Eta hori da. Hau zen. Laura, azken atzuk ez ezokera. Hau da, zure kontakizuna... Bale, girotzeko. Ez, baina, jarri hori, oso gustoko dut abesti hori. Jon Garmendia Txuriaren letra poema zoragarri bada. Eta oso gustora nago abesti horrekin. Asko gustatzen zait. Egiterako orduan, uste berezia dela, desberdina dela abestitatik, eta asko gustatzen zait dela abesti bat, beraz. Oso ados, jartzen balin baduzu. Venga, barduan ez joan, entzungo dugu Arrate, nola esaten dago? Arratek esateko hori. Soleil se lève, vale, eskerrik asko. Baina ez joan Iker, ze bueltan kontatu behar diguzu orduan, zer duen berezia, eta gero nahi duenak bilatzeko edozein plataformatan negua diskoa, azken disko hori, eta nahi balin badu Ikerri eskatzeko da bialduko dio. Kantu hau udazkanekoa da, eta honi esker jarraituko dute udaberriak eta udak, ez? Hori da. Eguzkia esnatzean, haizea pausatzen zen,
eskudarra dietan lezole zele iri harrotzen toki ez ezagunetan babesten ginen maitatzen ginen behar bada maitu gabe utzitako ipuinak korapiatzen dira nire baitan itxigabeko ate ireki dizkidate arrakala berriak zurietan toki ez ezagunetan babesten ginen maitatzen ginen behar bada maitu gabe utzitako ipuinak korapiatzen dira nire baitan itxigabeko ateek ireki dizkidate arrakala berriak zaurietan lokartu hitzartu lezole zale egiari da esnatzen lokartu hitzartu lezole izele egiari da esnatzen Iker, zindagizut ez dudala kantua izorratu nahi, baina bestela denboraz justibiliko gara azaltzeko zergatik den berezia eta nahiago dut denbora txori hartzea. Bale, nik uste abesti horikin jaio zen urtaroak egiteko ideia hori, ez? Gogoratzen dut, musika egin nuen, melodia bat egin nion abestiari, Jon Garmendiari bidali nion letra jartzeko, eta berak esan zian, Donibane garazitik pasiatzen ari nintzela, eseri nintzen nola iuntze batean eta poema hau atera zitzaidan. Eta gero, eskuz idatzita bidali zian argazkia, eta beia jartzen zuen, 2018 izango zen, 2018ko udazkena. Eta hortik hasi nintzen, bai zeukala udazken kutsu abestiak, grabatzen hasi nintzenean ere instrumentu horiekin, Xabi Zeberio grabatu ditu hori entzuten diren soka guzti horiek, bai zeukala udazken kutsu abestiak, eta hortik hasita hasi nintzen pixkat saiatzen edo, hortik aurrera grabatuko nituen abesti guzti horiek izatea pixkatu udazken kutsu hori ere bai, ez? Eta hor jaio izan pixkat, lau urtaroak egiteko ideia zoro hau. Ze instrumentu zan hori, Iker? Kaja de musika bat. Begira ari naiz, email horri begira edo bilatu dut. Biarritzen esan zenidan. Biarritzen, bale. Ez? Bale. Bueno, bazpare. Ez que nola asmatu duten, igual, bakoitzan leku bat esaten dut. Ez. Biarritzen izango zen, Orduan fresko goneukan. Ikusten izango zela. Bueno, arratsaldeko 6-7 minutu gutxiago ditugu. Poliki agurtu behar, naiz eta, hola, beste kafetu batekin hemen luze hongo ginateken, Iker Lauroba eta Javi Riberorekin. Baina agurtu behar, bikote, plazerba.
Berdin. Aste bat, itxen behar. Zein goiogu? Segituan pasatzen da, ala ere. Zer da denbora? Iker Lauroba eta Javi Rivero elkartu. Javi, zenbatero jan beharko genituzke ogitartekoak? Osasuntxu egoteko? Javi hor dago, entzuten gaitu edo? Ez zaio gustatu, galdera zaio gustatu. Ez gaitu entzuten nik uste. Tilatzen, oze? Ez da, bere aurpegiak ez du. Aio, Javi, aio. Ez da, lehenoko aipatu duen tipo serioa. Indezakegu, nola da? No zerretiatzu. Blokeatu inzai, mierda. Baineri. Arazoren badaukago Javirekin eta Ikerrekin eta barra daukagu bihar Maria Romero dator Google Arts and Culture App gai modura hartuta atzerrira begira jarriko gara, Seulera Hegokoreara joango gara, Unai Horretxo orkesta zuzendariarekin izatera eta Oiana Maritorenak arte eszenikoen artean badakar bere sorpresatxoa ere. Beraz, bihar gai pila osteguna eta ordurako ja asteaia merindatuta izango. Arrat Hernández, Iñigo Etxarri, bagoa zela, oze? Bai, bilara arte, Iñigo Asensio, eta entzule. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.